Bueno, arratsaldean, joan den urtea zioztik ez du udalbatza bilerarik egin, eta gaurkoan izango dugu 2023ko lehenbiziko udalbatza bilera. Berez, horrelakoetan egin ohi dugunez, bozeramaile bileran, asteartean elkartu ginen, elkarrekin landu genuen gai zerrenda, eta joan den ostiralean bidalitako gai zerrendari eranzteko proposatzen da Partido Sozialistaren aldetik mozio bat komunitate energetikoi buruz. Orduan, horrelakoetan egin ohi dugunez, geneukan gai zerrendari erantzi egingo diogu 9. puntuan aipatutako mozioa, eta orain berretsi egingo dugu, denak ados balin bagaude behintzat, gure gai zerrenda. Ados? Bozketa egin behar dugu? Bai, lehenengo bozketa egingo dugu. 9. puntu hori erantzita, gai zerrendarekin ados denok, altxegozuak, ados balin bagaude, hau batez onartua, eta beraz, orain bai, hasingo gara. Lehenengo bigaiak alkatetzatik ekarriak dire, eta bilek gainera dire hain zuzen ere berri emateak. Beraz, prozeduraldetik aurkeztea izango da lehenengo pausoa, eta bigarrena interbentzioak egitea. Beraz, ekintza planaren berri ematea da lehenengo puntua, eta neunik hartuko dut gaia. Berez, 2023 urterako ekintza planaren berri ematea da oraingo lehenengo puntu honen helburua, eta oinarria da 2022ko urrian kontu hartzaileak egindako txostena 2021ko
fiskalizazioa edo kontrol jardueraren ondorioz. Berez hau plangintza lantzeko tresna bada, txosten hartan agertutako ondori buruz egin den plana, eta plan horretan neurri zuzentzaileak agertzen dire, arduradunak eta epeak. Arduradun teknikoekin kontrastatua dugu eta ardurak banatuta ere bai. Eta beraz, 2023 urtean, horri ekingo zaiola, horri ekintzaiola da beneko, esan behar dut. Txostena, nik uste dut, ulergarria dela, behintzat niri alaxe iduritzen zait, bestelakorik balitz argibideak emango nituzke. Minon, txosten honek badu sarrera bat, edukia, ekintzak eta neurri zuzentzaileen proposamena. Eraberian, eranskin modura, batu 2022ko ekintza planaren betetze mailari buruzko argibideak eta 2023ko aurkeztu direnak. 2022ko ekintza planean 11 neurri proposatu ziren, eta esaten dudan bezala betetze maila azalduta dago eranskinean, eta 2023ko proposatzen dire 9 neurri. Aipatu ingo dut, ez naiz xehetasun handitan sartuko. Aipatzen den lehenengo neurri zuzentzailea, enplegu publikoan behin-behinekotasuna murrizteko egonkortzeari buruzko hautaketa prozesuak gauzatzea da. Jakina da, denok ezagutzen dugu prozesu hau, 2023ko planteatzen da egonkortze prozesuaren barrenen, lehiaketak, ondoari baldin banaiz, lehiaketak egitea. Hautaketa prozesuak egitea. Berez, goguan balin baduzia 41 plaza ditugu denetara, 2 urtetan banatuta, eta orduan merezimenduen lanketa egingo da 2023ko. Bigarren neurri modura planteatzen da kontrataziorako sistema dinamikoak implementatzea. Eta hor, planteatzen da 2023 urtean zehar landuko dela, da beneko ari garela esaten dizuedanean, hain zuzen ere arduradun teknikoekin elkartu ginenean ikusi genuen horrek adierazten duena betetzeko badirela zirkustantzia berezi batzuk, horren betetzea, horren errex egiten ez dutena, eta orduan kontratazio arduraduna eta kontuhartzaile arduradunak bilera espezifiko bat egingo dute, ia zein kasutan jar daitezken martxan. Eskatzen du pleguen edo oinarrien lanketa berezi bat, eta alde horretatik sistema, esan dezagun, osagarri bat, eta orduan alde horretatik lanketa hori egingo da 2023 urtean zehar, eta ikusiko da zenbateraino jar daiteken martxan eta zein emaitzarekin. Hirugarren neurria kontabilitate izteko jarraibidea betetzea da, eta honen helburu izango litzateke kredituen judizioz kanpoko aintzatespen espedienteak saihestea. Alegia, hurrengo urteko udalbatzara ez ekartzea zenbait espediente. 2023ko jarri da, 2022ko lanketa egin denean, atzeman delako badirela, betetze maila handia izan dela, ez dakit kopuru esaten, baina bai adierazi zait, badirela espediente batzuk horren arabera bete ez direnak eta ekarri beharko ditugunak. Eta orduan hori dela eta 2023ko jarraitu zen prozedurari jarraituko zaio berriz ere, eta eskatuko zaie eta arduradun teknikoek badakite horretan
eskaera guztiak sarekoren bidez, hau da, espediente kudeaketarako dugun aplikazio informatikoaren bidez, egin behar dela. Laugarren neurria, diru laguntzen onuradunekin bilerak programatzea eta behar bezala justifikatzen direla bermatzeko, aipatzen da egiten direla, arduradun teknikoen iritzia eta arduradun politikoak elkarrekin aritu direnean, eta aipatu da bilera orokorrak egitea minon gehiago emaitza hobia eskaintzen dutela bilera espezifikoak egitea, hau da, jende guztiari azaldu beharrean nola egin behar den, ze pauso hori emana dago eta betetze mailean hori sumatu egiten da. Proposatzen dena da zenbaitekin, zenbait elkarterekin, zenbait ordezkarirekin, bilera espezifiko horiek egitea argitzeko. Bada horrelako valorazio bat, bilerako valorazio bat da, ez da neurketa zientifikoa, minon bai arduradun teknikoekin elkartu ginenean, adierazi zitzaigula, edo entzun nuela, behintzat, adibidez, azkeneko 4 urteotan, esate baterako hobekuntza nabarmena egin dela alor honetan. Horrek ez du kentzen, kasu jakinik gertatuko ez denik, eta kasu jakin horietan esku hartze hori egitea proposatzen da. 5. neurriak zerikusia du, ematen zuen astua genula, minon. Ez, COVID-19ak sortutako krisiaren ondorioz, autonomei eta ETI edo PYMEI emandako diru laguntzei buruzko 6 espediente amaitzea. Arrazoi 6 espediente daude bukatu gabe. Eta orduan, bukatu egin behar dire, finkatuta dago, horretarako aipatzen nuen bezala, lehenengo 6 hilekoa jarri da 2023an espediente horiek izteko, eta espero dut ez izatea beste goraberarik. 6. neurri modura Hondarribia lantzen aipatzen da. Eta Hondarribia lantzenen, egia da, 2022an aipatu zen gai bat, eta da, administrazio kontseiluak ahalmenak esku ordetzea, kasu honetan lehendakariari, kontratazio txikilari buruzko fakturak onartzeko. 2023an zehar, egiteko asmoa dugu, eta alde horretatik, espero dugu administrazio kontseiluen maiztasuna, eta azkeneko goladan ere izan dugu, zenbaitetan deialdi lasterregileak esango nukenik, demoraldetik epe laburrarekin eta egin behar izatea hain zuzen ere horrelako kasuren bat edo beste izan dugulako, espero dugu hori erabakitzen duenean, erabakitzen baldin badu administrazio kontseiluak noski, hori hobeto bideratzea. 7. neurriak eta 8. kiroldegia ustiatzeko zerbitzuen emakida kontratuaren lizitazioa da bat, eta bestea da, kiroldegiko taberna kafetegia ustiatzeko zerbitzuen emakida kontratuaren lizitazioa da bestia. Jakina da, martxan jarria direla prozesuak, bai plegoaren oinarrien proposamen bat zabaldu dela, minon eranskinak falta dire zabaltzeko, eta pentsatzen du datozen egunetan izango dela horiek zabaltzeko aukera, eta taberna kafetegiaren zerbitzu emakida kontratuaren lizitazioa ere martxan jarri beharko da, eta espero dugu 2023 urte honetan zehar egitea. Azkeneko eta 9. uste dut neurria dela, Hondarribia lantzen sozietateak egindako kontratu txikia kontratatzailearen profilean argitaratzea. Berez, hori, 3 hilean behin egin beharrekoa da, aurrek urteko planean agertzen zen arma plazan egin behar zela eta ja egin zen, eta orain Hondarribia lantzenen egin beharra hor dugunez, finkatua dugu, eta horretarako, okerrezpaldimanago, finkatu den 2023ko ekitaldian zehar egiteko epea, eta noski administrazio kontseiluak izango du horren ardura, eta kasuren batean laguntza beharko balu, laguntza horrekin.
Horixe daba, bederatzi neurri hauen aipamen azkarrarekin, berez aurtengo planteatzen den ekintza planaren eduki nagusia. Zon aldetik hitza hartu nahi baldin bada. Bai? Bai, eskerrik asko hitza emateagatik, arratsalde on guztioi. Eta, ekintza plan bat jasotzen denean, egia da, kasu honetan, kudeaketarekin harreman zuzena duen ekintza plan bat burutzeak, kudeaketarengan edo udal kudeaketarengan hobekuntza eragingo lukeela esan beharra daukat. Noski. Orain, alkate jaunak adierazitako dokumentazio guzti honetan aipatu du eranskinetan zegoela aurreko urteko ekintza planaren taula bat, ez? 11 ekintza jasotzen zirela taula horretan, eta 11 ekintza horietatik uste dugu hasi beharko genukela lehenengo balorazio bat egiten betetzen mailarena. Eta saiakera hori egiten baldin badugu, ikusten dugu, 7 ekintza, 11tik 7 ekintza bete gabe edo martxan indarrean jarri gabe geratzen direla. Orduan, kudeaketa arazoen adierazle nabarmen bat dugu hori. Horrez aparte, bai aipatu beharra daukat ere, 2023 ekitaldean martxan jarriko diren ekintza hauek kontutan hartzen baldin baditugu, langileen kontratazioari dagokiona adibidez, aurreko urteko ekintza planean aditzera ematen zena zen lanpoltsak deituko zirela, lanpoltsa propioak eratzea zen helburua, etzen hori burutu, baizik eta indar martxan edo jarri zena izan zen egonkortasuneko, salbuespeneko egora hori zuzentzeko neurria. Eta 2023 urterako ere neurri berdina da maigainean jartzen dena, gertatzen zaiguna da nola Txominek aipatu dituen 51 plaza horiek kin soilik ez dugula legedia beteko. Hau da, ez garela 8% aldi baterako tasa gehiengora iritsiko, beraz neurria bera hankamotz geratuko litzateke. Beste arlo bat edo kontratazio sistema dinamikoak indartzearena, aurreko urtean jasotzen zena zen kontratazio urteko plan bat burutuko zela, eta hori ere egin zen, baina betetze maila ere erdia edo pixkat gehiago, 160 bat esango nuke bete zela, eta orain kontratazio sistema dinamikoak ezartzea aipatzen da, ez? Kontratu txikien abusuarekin bukatzeko balioko ote du, hori da neurri batean egiten dudan galdera, ez da? Ze balio dezake, implementatzen baldin bada eta ongi funtzionatu ezkero balio dezake. Baina orain arte egindako galderen, formalki egindako galderen aurrean erantzunik ez jasotzeak, adierazten du, bai aurreko urteko ekintza planean jasotako atal hori ez dela bete, eta beste alde batetik etzaigula informatzen hau bera ere aspalditik maigainean dagoen gai bat izanik betetzen ez delako. Diru laguntzen alorrean, noski zuriketak modu egokian egiten laguntzea neurri egokia da. Baina gustatuko litzaiguke udalari, gure kudeaketa ereduari ere lanak ezartzea. Eta lanak ezartzea esaten dudan horretan, deialdiak, diru laguntzen plan estrategikoan jasotako deialdien epeak errespetatzea izango litzateke ondoren zuriketan
diru laguntza horiek jasotzen dituztenei erraztuko lioketen neurri bat. Eta neurri hori ez dugu ekintza plan honetan jasoa ikusten. Beste alde batetik, iruditzen zaigu deigarria, adibidez, prebentzio komunitarioaren kontratua 2009tik iraungita dagoen hori, 2023an burutzeko ekintza planean ez dela jasotzen, eta uste dugu urte luze direla gehiegitxo kontratu hori iraungita dagoela eta zerbitzua hasiera batean aurreikusitako beharretatik asko zaratago dijoala gaur egun eta kontratu hori ez indarrean egotea kezkagarria dela aipatu nahi dugu. Eta bestalde batetik ere jakin nahiko genuke montai taldearekin lanean jarraituko dugun modu irregularrean azkeneko hamarkada luzeetan aritu garen bezala. Iruditzen zaigu interesgarria izango litzakela hemen gai honen berri ematea egiteaz aparte, Ogasuna batzordean adibidez gaiari buruz eztabaidatu izan bagenu, baina alkate jaunak adierazi du aurreko urtetik ez ginela elkartzen udalbatzan, eta horrela da, baina Ogasuna batzordean ere ez gera elkartu aurreko urteaz geroztik, eta uste dut, edo behintzat, udaltalde honen izenean esan beharra daukat, batzordeak oso gutxitan deitzen direla, eztabaidatzeko, hitz egiteko, lantzen ari garen gaiez. Alkate jaunak adierazi du bilera tekniko-politikoak egiten direla, eta aspaldi ere aldarrikatu izan dugu, batzordeak ez badira deitzen behintzat, bilera tekniko-politiko horietan parte hartzeko aukera izatea egokia litzatekela. Izan ere, hainbat arazo, hemen adibidez jasotzen ez direnak, bertan jaso ahalko zirelako, ezta? Azken finean, ari garena da kudeaketa onaren printzipioaz, eta hori da jokoan dagoena. Eta uste dut horretan, gobernu taldetik saiakera egiten baldin bada behintzat urte luzetan ez direla helburuak lortu, eta gainerako taldeek ere bide horretan inalak egin ditugula edo saiakerak egin ditugula, eta guri dagokigun aldetik egoera irregular horiek mahai gainean jartzearen lanketan ez zaigula aintzat hartzen askotan, eta gainera haserrea eragiten duela gobernu taldearengan, eta guk lanketa horretan jarraituko dugu, uste dugulako herriarentzat ona dela, baina ez kudeaketa ikuspegia bakarrik kontutan hartuta, baizik baita ere gardentasun ikuspegi batetik ezinbesteko lana baita eskatzen ari geren hau. Azken finean eta bukatzeko bai aipatu nahi nuke neurri hauek eta falta diren beste neurri batzuk indarrean jartzea borondate kontua dela. Gure iritziz, Txominek ez du lortu kudeaketaren ikuspegi batetik eraldaketa nabarmen bat udal honetan, eta gure buruari galdetzen diogu ia etorriko denak lortuko ote duen. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste taldeek, bai, Josu? Bai. Bueno, nik usten dut hasieratikan saiakera interesantea da. Zer? Bai, zer nago, ¿ya? Bai. Claro, vale. Bueno, nik uste dut saiakera interesantea da egitea alkatearen aldetikan, saiakera bat esaten dana plan de acción, plan de acción. Baina, yo lo que de alguna forma... Ekintza plana, baina nik hemen oinarrian zer ikusten dut. Ekintza plan bat badago, baina iruditzen zait
2022an bete ez diren ekintzak bakarrik jasotzen direla ekintza plan horretan 2023an, eta nik udalari beti eskatzen diot, eta iruditzen zait, falta zaigula. Nik utxune hori nabaritzen dudala, izan ere urtea amaieran aurrekontuak onartu behar ditugunean, ez dira ikusten nolabait, ez da kontuan ematen, ez da adierazten zein izan den aurrekontuaren exekuzio maila. Nik hemen ikusten ditut, ekintza planak eta bertan hainbat kontratazio aipatzen dira, baina hemen faltan botatzen dut hemen aurrekontu exekuziorik ez adieraztea. Izan ere, bigarren puntuan, irudikutuko zaigu, azken aurrekontua, 41.913.000 dela, baina, azkenean, ejekutatu dena 24 milioi inguruko kopuru bat dela, eta hor diferentzia ikaragarria da. Hemen, iruditzen zait garrantzitsua dela, arrazoitzea, argudioak ematea, ezberdintasun horien inguruan. Sarritan esan izan dut, bai, kontua ematen da, zein den urteko emaitza, baina hemen, egin den analisi honetan, badago alde garrantzitsu bat, non, iruditzen zaidan, urtero planteatu beharko litzatekeela urtea amaieran, edo hurrengo urtearen bukaeran, aurrekontuaren exekuzioa zenbaterainokoa den, eta zergatik iritsi den mailara. Iruditzen zait gai hori garrantzitsua dela. Horrela, jakingo dugulako, zein alorretan ez den gastu hori egin. Izan ere, batzuetan aurrekontak egiten ditugu, eta aurreikusten ditugu 2 milioi, 3 milioi, baina ez dugu horien motiboa, argumentua zein den ezagutzen. Hala eta guztiz ere guk, galdera bat planteatu nahi dugu alderdi sozialistatik, eta hor, txostenen artean ere, planteatuta ikusi dut galdera. Guk, Hondarribiako alderdi sozialistatik lehenengo puntu honi buruz, non ekintza plana adierazten den guk eskatuko genuke neurri zuzentzaile horien betetze maila zenbaterainokoa den eta kontratazio plana zehazki zenbaterainokoa den. Jakineke nuke zein diren alderdi horiek eta kontratazio horiek jaitsi baldin badira ejekuzio faltagatik jakineke nuke zeintzuk diren kasuek. Hau da, hor, bigarren zatian adierazten da, dekretu bat egon zela, 2022ko ekintza planaren dekretu bat egon zela, eta gustatuko litzaiguke bertako partida horiek, ez dakizan bat diren zehazki, baina jakin nahiko nuken zein den partida horien momentuko egoera. Izan ere, gero ikusi dut aurrerago, eta orain dela gutxi ere ikusi duzu, dekretu berria atera duzuela 2023 urteari begira eta lerro berrietan, kontratazioak adierazten berriro, eta kontratazio plana 2023rako planteatzen da berriro. Eta 2022tik jakin nahi nuke, zein diren, planteatu diren partida horiek, zenbateko partidak jarri diren, izan ere, batzuetan harrigarria da, iruditzen zaigu, komunikazioan 1 milioi bateko gastua dago, komunikaziorako 2022rako, eta partida hori potoloa. Ez dakit hau 2 urterako den, 3 urterako den, ez dakigu egoera zein den, edo zein zati den sare sozialetara egokituko dena, eta guretzako hori garrantzitsua da, ez guretzat bakarrik baita herritarrentzat ere. Badira beste partida batzuk ere, agertzen direnak, eta batzuk 50 aldiz ere ikusi ditugu. Eta hori jakin behar dugu. Izan ere, guretzat azalpen ematea garrantzitsua da, baina guretzat bezain garrantzitsua da herritarrentzat ere, jakiteko partida horiek urte amaieran nola dauden, eta plen honetan izan ezagun aukera hori esateko, guk partida hauek atera ditugu, eta partida horietan batzuk bete ahal izan ditugu, eta beste batzuk ez. Izan ere, partida horietatik batzuk agertzen dira, eta batzuk 23rako lotura hori bere badute, izan ere, betetze hori 2 urterako izan daiteke, edo hurren urtean islatzen da berriz. Eta ez dakinik 23rkoak ze partida izango duten. Ez dakit kreditu aldaketa bidez egin beharko den, edo 2022ko partidatik datozenak diren. Beraz hor badago, egoera bat non guk aurrekontuak onartzen ditugu, gero hurrengo urtean exekuzio planteamendu bat egiten dugun, baina gero hor ez dago azalpenik, ez da azaltzen. Nola geratu, eta guretzat hori garrantzitsua da. Horregatik egin dugu galdera hori eta gustatuko litzaiguke, plen honetan, ez dakit dekretua hor dugun, 2022ko dekretua hor dugun, jakin nahi genuke, horietatik zen partida dauden martxa abierazi diren, bertan bera geratu diren, edota ez. Eta hala bada,
partida hori erori bada beste bat egin behar dugu, izan ere, bueno, gero behar bada berriro beharko dugu. Azalpen hori beharrezkoa zaigu, eta ez genuke pleno edo bilera honetan beharko, baldin eta Hazienda edo Ogasun batzorde bat izan balego honen berri emateko, baina ez badugu, Ogasun batzorderik egiten eta bilerarik ez badugu, guk nonbait azalpen hori eskatu behar dugu. Herritarrak jakin nahiko duelako, bere diruak aurrekontuak betetzen direnean norantz doa zen. Ez da, balio, bueno, bai, urrengo urteko espedientea 60 milioko izango da, edo zenbaterako izango den. Ez, guk hemen hori jakin behar dugu. Hori, Ogasun batzorde baten egin behar da. Eta ez dugu egin, eta zergatia azaldu beharko genuke, eta azalpen hori eskatzen dugu hain zuzen ere osoko bilkura honetan, ezakit maiatzekoa izan zen dekretua, eta ezakit zer partidetara bideratu zen, baina horren berri izan nahiko genuke 2023an agertzen denean partida berriak ere agertzen direlako, ezakidana da, ea aurrekontuarekin lotura duten, ala ez. Beraz, azalpen hori posible baldin bada, eskertuko genuke. Que hubiera... Iruditzen zait, askoz ere zuzenagoa zatekela, Ogasun batzorde batean egin izana. Bai, Xavier. Arratsaldeon. Labur gauza bai Igorren aldetik, bai Jesuen aldetik, batez ere Igorren aldetik gauza gehienak zerrepikatzearen bat gatoz. Azpimarratzeko pare bat elementu barreta esan da, exekuzio maila oso txikia iruditzen zaigu. Eta gero badago elementu bat Hondarribia lantzen, ekintza planaren berri ematerakoan, ustakia zenbat urte legealdi osoan edo ari gara esaten, Hondarribia lantzenen kasuan eztabaidatu behar dela estatutuena eta gustatuko zitzaiguken jasotzea ekintza plan honetan, zergatik eta saltzeko zergatik ez da deitu, naiz eta konpromiso hartu izan zen, bai, eztabaida hori eramango zela ari naiz, Hondarribia lantzenen bideragarritasunaz eta eginkizunaz. Hemen ez da aipamenik egiten, bakarrik gestio hutsa da agertzen dela, guk uste dugu harago joan beharko litzateken, eta aurreko kideek esan duten moduan, guk faltan izan dugu ere Ogasun batzordea eztabaidatu ahal izateko txosten honetan esaten diren gauzak. Gainerako elementuak nik uste aipatu izan dira eta ez dut uste errepikatu behar dugunik. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei eta zuen ekarpenengatik. Ekintza plan honen jatorria zein den adierazi dut. Ekintza plana ez da ejekuzio presupuestarioaren eta partiden ejekuzio mailaren azterketa egitea. Urrian aurkeztu genuen, kontu hartzaileak egin zuen plana, eta plan horri, egin zuen txostena, eta txosten horri erantzuteko plana da gaur aurkezten dena. Urtearen likidazio dekretuaren berri eman egingo dugu udalbatzan. Beti egiten den bezala. Eta kreditu aldaketa proposatuko dugu, bozeramaile bileran aipatu nizuen bezala, asmoa genuke martxoaren 30. Horren aurretik, Ogasun batzordea egingo da, eta Ogasun batzordean landu egingo da. Eta hain zuzen ere, zinegotzi sozialisten aldetik egiten den eskaria horretara bideratuko dut. Gaur ez da eguna. Queremos conocer los detalles de las partidas contempladas y si algunas de ellas han decaído al no haberse ejecutado. Ekintza plan honetan azterketa horretan ari. Proposatzen dizudana da, gaur martxoak 2, martxoren 16an, Ogasun batzordean, horren berri ematea. Eta kontratazio planaren betetze mailari buruz nahi baldin bada hor ikustea zalantzari gabe, eta hor argibideak ematea,
Eta nahi baldin bada, 2023ko kontratazio plana dekretu bidez onartu dena eta ondo aipatu denez, hortxe jarri da martxan. Eta horri buruz ere, hitz egiteko ez dago batere eragozpenik. Nola izango da? Uste dut, pausoak horiek direla. Eta ez naiz joango kontu orokorra noiz egiten den esatera. Eta ja denok jakin badakigu hori. Eta alde horretatik, gero beste argibide bat. Denok jakinaren gainean gaude, hemengo funtzionamenduan, eta ez da eskutatzeko modu bat. Da, hain zuzen ere, argi esateko modu bat. Urtearen likidazio dekretua egiten denean, aukera dagola kreditu txertaketa egiteko. Eta kreditu txertaketa hori, dekretu bidez eginda, ezin dizuet egun zehatza esan, minon, orain dela gutxi egin beharria da, eta horrek aukera ematen digu, ze partida inkorporatu ditugun 2023ko aurrekontura horrek ikusi daiteke zehatz mehatz. Pentsatzen dut, horren aipamena egiten erintzela, Josu. Eta horretan oinarrituta, eta aipatu genuen bezala, kreditu aldaketarako proposamen bat egingo dugu. Eta ogasun batzordera eramango dugu. Eta saiatuko gara elkarrekin proposamen hori edo osatzen den moduarekin onartzen eta ekartzen esan dudan bezala martxo bukaerara. Nion, pixka bat pauso horiek urterokoak dire eta behintzat asmo horretan gera. Gero ja kudeaketari buruz egiten diren balorazioak eta txominen kudeaketari buruz egiten diren balorazioak normala da. Bueno, ez dut aipatuko, besterik. Berez helburua gaur honen berri ematea da eta ez beste eztabaidetan aritzia. Beraz, ondo iruditzen baldin bazaizue, lehenengo puntua egintzat emango dugu, hain zuzen ere ekintza planaren berri eman dugulako. Eta, esan dudan bezala, ogasun batzordera, eramango ditugu beste gai batzuk. Gaurko bigarren gaia dugu hain zuzen ere 2022ko laugarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea, ordaintzeko batez besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren ejekuzioa. Eta kontu hartzaileetatik helarazi zaizkigun txostenak dira ona ekartzen direnak eta berri ematen dena. Txizun emango diotitza, pixka bat azalpena egin dezan, eta gero interbentzioak izango ditu. Bai, eskerrik asko Txomin. Aipatu duzun bezala, 2022ko laugarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioen berri ematea, alde batetik ordaintzeko bataz besteko epea, eta bestaldetik ere bai aurrekontuaren exekuzioa. Eta orduan, ordainketaren esarritako bataz besteko epea 30 egunekoa da, eta kasu hontan laugarren hiruhilabete hontan egin den bataz besteko epea, lortutako ordainketaren bataz besteko epea 9,74 egunekoa da, eta kasu hontan izanik legez esarritako ordainketaren bataz besteko epea betetzen dugu, eta baita ere alde batetikan konturatu behar dugu epe hori ordainketa horiek bateratua direla, bai konsolidatuak, bai udala, Hondarribia Lantzen eta Arma Plaza Fundazioa. Eta bestetan bezala ere bai, orain berri ematen dugu udalbatzan eta foru aldundira bidalita dago informazioa. Horra gertzen den bezala ikusten dugu taulan, alde batetikan,
bata besteakin denetara Arma plazan 96.000 euroko ordainketa, Hondarribia Lantzenen 23.000koa, eta udalan 3.792.000koa, bataz bestekoa 3.900.000 euro pasatxoak. Eta gero bestaldetikan badugu hori diro zainan txostena, eta bestalde batetikan aurrekontuan exekuzioa laugarren hiruhilabetekoa, eskatzen den informazioa dagoneko Foru Aldundia jakitun du, eta kasu hontan gaurko udalbatzan guk berri ematen dugu exekuzio maila horren informazioari, eta orduan aipatuko dut dena dugun espedientian agertzen zaigun taula, alde batetik dugu laugarren hiruhileko exekuzioa, eta sarrerak eta gastuak alde batetik hasierako aurrekontua 24.300.000 euroko pasillak, eta alde batetik zerga zuzenak 7.600.000 hasierantzenak azkenian alde batetik diru bilketa likidoan, hau da jasotakoa 6.900.000 pasakoak izan du dira, eta gero ere hor agertzen da ekitaldi itxitako zutabian ere beste 186.000, hau da ekitaldi itxia dire 2022koak ez direna, beste urtetakoak direnak, eta lortzen duguna sarrera hoiek gauzatzea. Tasa eta zeharkako zergetan 2.144.000 eurokoa, 2.111.000 euroko sarrerak egondu dira, alde batetik kontut izan sarrera bata bestekoa 24.300.000 zela, eta egindako sarrerak 25.000 euro pasatxoak direla, abendu bukaierako, abenduak 31ko datuakin. Kontutan izan behar dugu, dokumentu hau abenduak 31ko data dakala, baino ez dela definitiboa. Likidazio dekretuan sarrera gehiago agertuko dira, zeren epe bat badago, eta gastu gehiago ere bai. Eta gero, sarreratan ere bai, egiten denean, aurrekontua gehitzen denean, edo osatzen denean, egiten duguna da, alde batetikan altxortegia, aktibo finanzieroak, altxortegia dena, dirua sarrerak ez dire berez, baizik eta altxortegian dago, eta egiten da sarreretan sartu, ez da, kanpoko sarrerak diren hoiek, eta hoiek azken aurrekontuan hasierako aurrekontuan gero likidazio egiten denean kredito gehigarria gehitzen direnak eta onartutako kredito aldaketa desberdinak 17 milioi euro gehiokoa direla, eta horiek gauzatu dena alde batetik bestera dugu 25 milioi euroko, eta berez likidazioan beste 1.200.000 euro gehiago agertuko dira. Eta gastutan alde batetik pertsonalaren gastua, pertsonalaren lansariak ere 7,9 milioi eurokoa dena, 6.657.000 iritsi da, baitare gasto hortasun arruntak eta zerbitzu gastuak 9.000.000 ia 7.950.000 eurora iritsi dire gastuak, eta baita ere inbertsioa, hasierako inbertsioak 2.600.000 euro pasatxoak zirenak 15 milioi pasatxoak bihurtu direnak, eta momentu honetan alde batetik 6 milioi rekonozitua daude, 5.700.000 ordainduta, eta hemen kontutan eduki behar dugu lehengo gaiakin lotuta edo aipatutako gaien artean, dugu aurrekontua, eta aurrekontuen likidazioa egiten denean, egiten dire kredito gehigarria txertatu, hau da, urte batean onartuta direnak, lanak bukatu gabia daudenak, zenbait obra, zenbait inbertsioa hasita daudela, Hondarribia kaleskale adibidez, potoloena, zenbait aurrekontu hor dago, ez da bukatu, 23 pasatzen da, eta gehitzen da, eta gero gehitu beharko zaio ere egingo den kredito aldaketa. Eta orduan bata besteko gastuekin ere hasierako aurrekontu 24.300.000 zena, 24.200.000 iritsi da. Eta lehen aipatu bezala,
badaude zenbait faktura eta ordainketa 2023 urtarrilean egindakoak eta horiek likidazioan agertuko dira, baina ez abenduan 31koak. Eskerrik asko. Bai, hitza hartziak. Bai. Eskerrik asko. Bueno, azken zifren dantza honekin, ez dakit inor zerbait eta enteratu den, baina ni behintzat kostata lanpernak. Uste dut simplifikatu egin behar dela asko berri ematen direnean gai hauek, eta hemen azken finean bi kontu desberdin ez da, alde batetik ordainketa epeari dagokionez, eta horren inguruan valorazio bat egin nahiko nuke bai, eta galdera bat ere. Eta gero, laugarren hiruileko aurrekontu exekuzioari dagokiona. Ordainketa epei dagokion kasuan, aipatu da legedia betetzen dela, eta teknikarien txostenak ere horrela adierazten dute, legedia bete dela ordainketa egunei dagokienean, baino aspalditik ere hitz egin izan dugu, deigarri egiten den gauza bat, normalean fakturak bialtzen dituztenak udalera, behin baino gehiagotan edo nolait iritsi zaizkigula adieraziz, kostatzen ari zaiela beraien fakturak kobratzea, ezta? Eta ulertzen dut hori dela udalaren tramitazio kontu bat, behin bidaltzen dutenetik tramitatzen denerako tartean, pasatzen direla egunak edo nozbait hilabeteak ere. Eta beraz, hemen ematen den datua, legea betetzen dugunarena, errealitatearekin, hau da, lana burutzen denetik, kobraketa egiten denerako tartea, hori da neurri batean jakin beharko genukena, eta hori da hemen jasotzen ez den informazio bat. Egin nahi nuke galdera da, txosten horretan edo, ordainketa epeen taula, azaldu zaigun taula honetan, 3. puntuari dagokiona, facturas y documentos justificativos sin obligación reconocida al finalizar el trimestre. Eta deigarria egiten du, nola obligazio onartu gabeko fakturetaz ari garela. Eta 3. puntuan aipatzen du zenbat egun, erregistrotik zenbat egunerako tartean. Eta deigarria egiten zaiguna da, faktura hoien kopuruan arabera eta hain letra txikiekin ez dut oso ondo ikusten, baina ez bana oker 675 faktura eta 1.720.000 euroko kopuruaz ari direla. Eta deigarria egiten zait eta jakin nahi nuke zer esan nahi duen obligazio rekonozitu gabeko fakturen atal hau. Uste dut hau honek azalpen bat merezi duela eta horri buruz galdera egin genuen. Bigarren atalari dagokionez aldiz, aurrekontuaren exekuzioari dagokionez, hemen egia da, hasieran 2021ean 22ko onartu zen aurrekontuan ia 24 milioi euro terdiko aurrekontu batez ari ginela, eta kreditu aldaketak edo urtean zehar egiten diren gehigarri horiek ia 42 milioi euro arteko aurrikuspen bat egin zena. Eta gainera hemen jasotzen da estimazioa 2022ko abenduak 31an ia 42 milioi euroko estimazio bat dagola. Datu hauek noski abenduak 31 artekoak dira, ez dut uste txosten abenduak 31an bertan egina izango denik, baina deigarria egiten zaiguna behin eta berriro ere diru sarrerak taula honen arabera 2022 ekitaldian beste behin handiagoak direla egindako gastuak baino. Eta deigarria egiten zaigu, eta esaten du zergaitik egiten zaigun deigarria, deigarria da bereziki 2022 ekitaldi honetan aurri ikusi gabe genuen gaztelu bat erosi dugula 3 milioi euro terdi kostatu zaiguna udalerriari, eta hala eta guztiz ere egia da aurreko ekitaldietan, baina orekatuagoa dagola sarrera eta gastuen taula hau, baina 3 milioi euro terdiko inbertsio bati aurre egin eta gero, eta bereziki
inbertsio hori lehendik geneukan funtsatik finantzatuko zela uste genuen horretan, hala eta guztiz ere aurreko ekitaldian, 2022ko ekitaldian, diru-sarrerak handiagoak izan dira taula honen arabera egindako gastuak baino. Eta hori oso deigarria egiten zaigun gai bat da, eta adierazten duena nolabait beste behin ere, herritarrek egiten dituzten ekarpenak, hau da, esfortzuak handiagoak direla udalak herritarrei eskaini eta ematen diena baino. Eta horretan gabezia daukagu, bat egiten dut Josuk aurreko puntuan sartu du gai honen hausnarketa, baina bat egiten dut esaterako garaian nola da posible ia 52 milioi euro gasturako aurrikuspena egin eta 24 milioi euroko gastuan geratzea. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste interbentziorik, Josu. Bai, bueno, nik bi hitz pegarrik esango ditut, eta dek urtero esaten den bezala. Eta Igorrek aipatu dut, eta nire aipatu dut. Hemen urtero bezala kuestioa da. Azken fina, presupuestua, gehi munición de créditos, 41 millones. Gastos? Gastuak 25 dira. 17 milioi. Porcentaje altísimo del presupuesto. Aurrekontuaren ehuneko oso handia. Eta beti gaude kontu berarekin. Eta altxortegiaren gerakinak, agian ezakite zer sabai joko duen, gutxi barru. Hemen zerbait gertatzen da aurrekontuaren betetze mailarekin. Ezakit planean zerbait proposatzen dugu, baina gero realitatean ikusten dugu legin handi bat egiten dela, ordainketa batzuk egiteko, eta gero ez direla betetzen aurre ikusitako gastu hori bildutakoa ez dela gastatzen. Eta nik agian nahiago nuke gaur osoko bilkuran alkateak erantzun izan balu, gu galdetutakoa, ezta? Alde batera bota ditu gaiak eta esan digu martxoaren 16an egingo dela ogasun batzordea. Orduan saiatuko gara berriro ere gure galderak egiten eta erantzun bat lortzen. Egiten direlako planteamendu batzuk oso handi nahiak, baina gero ez dira betetzen. Zer gertatzen da, ez dugu baliabiderik gero hori gauzatzeko, ala ez dugu gaitasunek aurrekontuak ongi estimatzeko, estimazioan bat egiteko. Iruditzen zait ongi dagoela erantzutea, jada duela 4-5 egun egindako galdera hori erantzutea. Guri logikoa iruditzen zaigu, baina ohitu gaude erantzun eza horretara. Esaten duzue martxoaren 16an erantzungo duzue, ez da horrela. Ez da horrela, esango bazenit improvisatzen ari garela, gure galdera, baina ez, galdera idatzi aurkeztu genuen duela 5 egun. Eta logikoa hori zen, ez du gehiago esan nahi, ez naiz tematuko, baina iruditzen zait osoko bilkura batean, galdera bat egiten denean, osoko bilkura baten saioan erantzun egiten dela, ez? Ez dakit, ez dago besterik. Eskerrik asko, Josu. Bai, Xabier, Josu, mikrofono, favorez. Ez, guk ez daukagu, aparte, esan dako eteatik aparte, ez daukagu zer, azpimarratzekorik, esan dako sinatu egiten du ere. Igorrek egin duen galderari. Bai, alde batetik fakturakena kontutan izan, berri ematia dela, labur izaten bada, labur egia gerelako, azalpen gehiagi ematen direlako, edo behar diren azalpenak emanda lusatu edo nastu egiten delako, baina hori da bakoitzan interpretazioan. Niri iruditzen zaila agintaldi bukaiera, agintaldi ontako azken aurrekontua onartua da, azken likidazio ere onartuko da, eta iruditzen zait gehienok eskarmiento handikoa gerela ja gai hoietan eta dena ulertzen dena. Beste gauz bada ze irakurketa egin nahi den.
galderari alde batetik bai badago dokumentu hau da, abenduan bukaieran, abenduan 31an egina, jakinda, urtarrilan batean, bian 31an ere, oraindikan, aurreko urteko burututako lanak edo bukatzen ari diren lanak fakturak etortzen direla, eta horretorriko dire zenbait faktura, rekonozimientoa eta gerorare ordaindu behar direla. Zatik hau, bai fakturena eta bai laugarren hiruhilekon ejekuzio maila, aipatu den bezala bere lotura dute. Zeren aurrekontua ez da egun behartzien bukatzen, bai likidazio aldetikan eta bai data eta epe aldetikan. Baina askotan egiten dena da, zenbait lan bai, hasierako aurrekontua 24 milioi pasatxako hori, 24 milioi 300-ekoa, 17 gehitu dena aurreko urtetikan zetozten zenbait inbertsio eta zenbait lanketa, batzuek ez dire egiten. Hori egila da, baina beste batzuek etengabian jarraitzen dute. Eta hor dauden 17 milioi horiek batzuek indarrian daude. Eta guain kreditu aldaketan zenbait partida ez direnak sartu aurrekontu, hasierako aurrekontuan, zatik argi dago, aurrekontua osatzeko orduan gu dugun arautegia, ez foru aldundiak edo estatua, guria, udaletakoak, tokatzen zaiguna da altxortegia ezin dugula erabili. Altxortegia erabilita asko sarrexagoa izango litzateke urte bukaieran onartutako aurtengo aurrekontu hori partida guziak gauzatzea bere moduan. Baina errealitatea dugun arautegiakin eta legediakin egiten dugula ditugun edo aurrikusten diren sarrera hoiekin. Eta sarrerak aurten ere pentsatuta bainon pixar bat gehiago izan du dira, ez askoz gehiago, eta gastuak hasierako aurrekontua bainon zerbait gehiago, eta 31ako, abenduako 31-tik likidazio bitarte, lehenera aipatu du, beste 1.200.000, 1.300.000 euroko bueltako gastua gehituko dira, eta horregongo dira, zenbait faktura, lanak onartuta, baina fakturak ekarregabiak ere bai, zatik etengabean dago gauden lanian, eta ez da bukatzen egun batian, eta listo. Noski egiten dela, hemen eskatzen denean azalpenak ematea, lehenengo puntuan ekintza planaren berri ematea, nazten da exekuzio puntuak inta da, berri eman. Ta dena dakigu berri ematen dela, honen ondoren laugarren berri ematea da, 3 hilero ematen dena, honen ondoren ja, alkateak esan duen bezala, 2022ko likidazioa dekretua, aurreko astian edo sinatu dela, eta berri emango da urrengo batzordean tokatzen den bezala. Eta gero, dekretuan berri ematen denean, likidazio dekretuan berri ez demango, zeren eginda plenoko aztergaia, baino lehenago, eta tokatuko da urrengoan. Baina zue jakin badakizute eskatzen dituzenean batzordetan edo udal batzan azaltzeko. Hemen daude gai batzuek eta eskatzen dena da, dire beste gai batzuek datozen komisiotan eta datozen udal batzatan emango direnak. Eta hori ez da argi biderik ez ematea. Zeren gero likidazio dekretua onartzen denean eta saltzen denean eta udal batzara juten denean berriro ukiko dugu debatia. Zuek esaten dezuten debatia ez den ematen, behin eman behar dena 4 aldiz ematen da. Gaur, 4. hiruhilekoa denean. Aurretikan eman genuen abendua zileran, aurrekontu onartu behar denean, aurrekontutaz hitz egin bai, baina likidaziotaz edo ez den ejekutatzen ere hitz egiten da. Likidazio dekretuan, hilabete erdian, martxo erdian ingo den batzordean aipatuko da, eta horreri buruz hitz egingo da. Eta dena dakigu, kontu orokorra beti uztailako udal batzan onartzen dela. Kasu hontan, agintaldi bukaiera da, urrengo agintaldian, baina beti egiten da, uztaila bukaieran kontu orokorra. Eta kontu orokorran hor agertzen dira Josu zuk aipatutako tesandako datu guztiak, partida guztiak, ze gauzatu den edo ze gastatu den eta nun gastatu den. Eta partida handiagoa bada, ez bada gastatu, hor agertzen da ze kopuru ez den gastatzen. Eskatzen diren azalpen horiek uztailako udal batzan ematen da, eta horretikan debati ematen da, eta beti harira ateratzen dezute. Iruditzen zait, azalpen nahiko eman dudala, eskerrik asko.
Bai, eskerrik asko ez argitzekatik bakarrikan. Bai, puntua berri ematea da. Eta berri emate bat denean, eta hori ulertzen dut, gardentasun ikuspegi batetik egiten den saiakera badela, berri ematearena, berri emate horretan noski eskatzen diren galderei erantzuna da berri ematea, ez? Ez dut uste egindako galderari erantzun zaidanik. Hau da, 2022 urteko 4. hiruhilekoan ordainketa epei dagokienean 3.2 taulan azaltzen den datuak zer esan nahi du. 675 faktura badaudela udaletxean erregistratuak, zeren esaten du erregistro datatik zenbat egun pasatzen diren, baina bereziki obligazioa errekonozitu gabeko fakturak direla aipatzen da, eta jakin nahi dut, eta berri ematea denez puntu hau, eta gardentasun ikuspegi batetik egiten denez, jakin nahi dut, zeri dagozkion errekonozimendurik gabeko 1.719.000 euroko kopuruan jaso diren 675 faktura horiek. Lehen aipatu duten bezala, Igor, niri iruditzen zait, aspalditikan udaletxe hontan lanian gaudela zuere bai, eta dokumentazio hau emana dago, eta ohitura eta baduzu ere bai, eta penmaio gehiagotan, eskubide goziakin noski nola ez, galdetzen dituzun gauzak, erantzuna jakin duzu, zeren informazio tekniko hau aurretikan egonda, departamento bakoitzara galdetzen da, eta jakin dut, zuk maiz juten zerela kontu hartzaileen gana dokumentazioa edo azalpenak eskatzera, bihar den bezala nola ez. Eta orduan, eskatutako informazio guzia zehazki emango zaizu, baina jakin badakigu ere bai zenbait faktura aurretiko baimenari gabe gero urrengo udalbatzan agertuko den bezala ere bai baditugula zenbait fakturak urtero aldi pare batian izenare bai nahiko ponpoxua dena kredito ez da judiziala eta bar egin diren lanak, burutu diren lanak, ordaitzen diren lanak, baina aurretikan departamentutatik egin gabe eta hor dago azalpen zati bat. Eta beste bat, lehen esan bezala, batzue daude naiz eta registratuak oraindikan ez dira ordaindu urte bukaieran, aurrerago ordainduko dire. Bueno, orduan, bigarren puntu hau bukatutzat emango dugu, eta proposamenen atalera pasako gera, eta proposamenetan gaurko hirugarren gaia, Abotsa Anitz udal taldeak aurkezturiko proposamena kirol txartela mugiment ekimenera atxikitzeari buruz. Orduan, zuena da hitza proposamena aurkezteko. Bai, eskerrik asko. Gaia xinplea da, baina xinplea bezain interesgarria. Eusko Jaurlaritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimenez, kirola sustatzeko eta herritarrei egindako kirol eskaintza handitzeko, kirol txartela mugiment proiektua abiatu zuten bada urte batzuk. Proiektu honen bitartez, udalerri bakoitzeko abonatuak beste udalen kirol instalazioetan sartu ahal izango dira gastu gehigarririk izan gabe. Jakin badakigu, proiektu honetan dabiltzan teknikariak herriz herri ibilita badaudela
eskaintza egiten udalerri ezberdinei, eta aipatu behar da, mozioa sartu zen datan behintzat, gaur ez dakit eskerostik aldaketarik egon den, baina EAEko 3 lurraldeetako 77 herri proiektuari atxikitu egin direla, eta 138 kirol instalazio erabilgarri daudela 77 herri horietako abonatuentzat. Hondarribia kirol txartela mugimen ekimenera batzea oso interesgarria dela deritzogu, hondarbitar abonatu askorentzat. Izan ere, jakina badugu, hondarribiar askok herritik kanpora lan egiten duela, eta askotan jardunaldi zatituarekin eta ordu asko pasatu ohi dituztela goizeko txandatik arratsaldeko txandara edo beste txanda berezietan edo lan egiten dutenak ere. Horregatik, sistema honetara atxikitzeak uste dugu asko erraz dezakela herritarren kirola egiteko ohitura zabaltzea, eta bereziki onuragarria da horrek inolako kosturik izango ez duela edo kostu gehigarririk ez duela izango herritar horientzat. Beraz, hau kontutan hartuta, Ahotsan Hitz Udal taldeak proposatzen duena da Hondarribiko udala kirol txartela mugiment ekimenarekin bat egitea, eta hori proposatzen diogu adosteko ohiko udalbatza honi. Eskerrik asko, Igor. Orain beste hitzartzeak egingo ditugu. Kasu honetan kirol zinegotziari emango diot hitza. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Denok dakigu hondartza kiroldegiaren kudeaketa lehiaketara ateratzeko pleguak lantzen ari garela udaletxean. Pandemian abonatu askok eman zuten baja, 1200 bat, eta gaur egun 500 bazkide inguru berreskuratu dira. Kontuan hartu beharreko zenbait alderdi aipatu nahi ditut. Hondartza kiroldegian eskaintzen diren zerbitzuak asko dira. Padela, frontoia, tenisa, eskuaxa. Gipuzkoan 4 instalazio baino ez daude zerbitzu horiek eskaintzen dituztenak. Tolosa, Oñati, Donostia, Eibar, hain zuzen ere. Udan jende gehiago etortzen da Hondarribira, eta abonuen kopuruak gora egiten du. Batez ere Hondarribira iristeagatik, bigarren egoitza duten pertsonak edo oporretatik datozenak. Atxikitako 81 udalerrietatik, 8 bakarrik daude Hondarribitik 50 kilometro baino gutxiagora. Eta instalazio horiek guztiek hondartza kiroldegian eskaintzen diren zerbitzu antzekoak, baina ordutegi murrizketak dituzte. Hala ere, zaila da Hondarribiko abonatuak zerbitzu hori duten beste instalazio batzuetara maiz joatea, ez baitiote inolako bekuntzarik egiten Hondarribian duenari dagokionez, baldin eta lanagatik edo eguneroko lanean edo bestelako arrazoiengatik ez bada. Hondarribiak aparteko kokapena du. Zalantzari gabe hondartzaren erakargarritasun handia, eta hori arazo bat izan daiteke udan. Izan ere, beste instalazio batzuetako abonatu askok, kirol mugimen txartela programa izan ez gero, hondartzako egun baten aurretik edo ondoren hondartza kiroldegira joan litezke kirola egitera edo besterik gabe, aldagelak erabiltzera. Jakina da, ordu tarte batzuetan, muskulazio eta fitness aretoa txiki geratzen ari direla, gaur egun bertara joaten diren erabiltzaile asko hartatzeko. Beraz, kontuan hartu beharko litzateke kirol mugimen txartelaren erabiltzaileentzako ordutegia. Antzeko zerbait gertatzen da igerilekuekin, izan ere ikastaroak egiten direnean, kaleak ahalik eta gehien okupatzen dira, eta igerilekuaren erabilera instalazioko abonatuentzat ere mugatzen da. Kontuan hartu behar da, Bidasoa 21 eskualdeko klubak, igerileku handiko 2 kale erabili ohi dituela kirol egutegian. Gaur egun, kirol mugimen txarteleko abonatuek ordutegiak eta zerbitzuak erabiltzeko murrizketak dituzten instalazioak badaude. Mugak edo kontuan hartu beharreko lerroak aipatuko ditut. Udan, ekainetik irailera, kirol txartelaren zerbitzua murrizten den ala ez balauratzea, hondartzatik datozen guztiekin zor litezken gatazkak saihesteko.
Kirol mugimen txartelaren erabiltzaileek zenbatekoren bat ordaindu beharko luketen baloratu beharko litzateke ere, programa osatzen duten beste instalazio batzuek egiten duten bezala. Erreserba egin eta azkenik joan ezean kontrola egiteko aukera barne. Hostaldi pilotalekua erabiltzeko edo ez baloratu beharko genuke ere bai. Hondarribiko pilota eskolak erabiltzen du frontoia eta ere kontuan hartu behar da ospatzen ditugun jaialdiak asteburutan edo udagaraian. Kirol mugimen txartelako erabiltzaileak kiroldegira sartzeko ordutegia baloratzea, programan dauden beste instalazio batzuek egiten duten moduan. Ordutegi hori mugatu egin beharko litzateke kontuan hartuz ikastaroetako orduak igerilekua asetuagoa dagoenean eta fitness gela edo muskulazio gela beteta daudenean. Uste dugu ona izan daitekela Hondarribiko herritarrentzat kirol mugimen txartela programan sartzea eta beste hiri batzuetako kiroldegien zerbitzuez gozatzea, baina kontuan hartu behar dira aurreko gogoetak. Beraz, Hondartza kiroldegiko arduradunekin lan egingo dugu, Hondarribiko instalazioak erabili nahi dituzten beste kiroldegien erabiltzaileei zerbitzu emateko eman behar diren aukera eta baldintza guztiak. Hori guztia kontuan hartuta, Abotsanitz taldearen proposamenaren alde bozkatuko dugu eta osoko bilkurak Hondarribia lantzeni eskatzea kirol mugimen txartela programan sartzea, aztertzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kalixa. Beste interventziorik, Noemi. Sí. Nosotros también vamos a votar a favor de esta iniciativa. Guk ere ekimen honen aldeko botoa emango dugu, izan ere iruditzen zaigu partekatuta hobetu egiten dela eta kontuan hartzen baldin baditugun ez eta batzutan aforoa mugitua egon eta mugitu egin behar dela erabiltzailea guk gure webguneak aztertzen badugu, hor ikusten dugu bertan mugatu egin daitekela sarbidean momentu puntual batzuetan badakigu, pertsona hartu leku baten bizi direla, beste leku baten lan egiten dutela eta gero oporraldiak ere beste leku baten egiten dutela eta iruditzen zaigu onuragarria dela horretara parte hartzera egunerokotasuna praktikatzen duen kirol hori praktikatzen jarraitzeko. Horrez gain, Hondarribiako kiroldegia oso ongi dago, baina eskalada egin nahi duenak behar bada nahiago du, Beasaingo errekrodomoa, Oiartzungoa erabili edo Donostiakoa, askoz potenteagoak direlako. Eskerrik asko, Noemi. Bai, Xabier? Bai, txaldean. Ez besterik gabe, esandakoekin ados gaudela eta guk ere alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Orduan bozkatzeari ekingo diogu. Beraz, proposamenaren alde. Hau batez, onartua. Gaurko laugarren gaia, EH Bildu udal taldeak aurkezturiko proposamena Euskararen aurkako eraso judizialez. Eta beraz, EH Bilduko luzeramanek du hitza. Eskerrik asko. Zer nahiago duzue? Medikua ala euskalduna. Mediku ona ala euskalduna. Zer nahiago duzue? Euskaraz jardutea ala espainolen ustezko eskubideak. Zer nahiago duzue? Galdetuko diguten egunen batean. Euskaraz ala aldaketa klimatiko etetea. Dilema guzti horiek faltsoa dira, errotik. Hizkuntza, edozein hizkuntza, komunikazio bidea da, komunikatzeko balio du, eta ez dago kontrajarrita ez kalitatearekin, zerbitzuen kalitatearekin ez dago kontrajarrita, ez dago kontrajarrita pertsonen eskubideekin, ez dago kontrajarrita ekologiarekin, eta hori. Hau jokutria bada. Beti, euskararen kontra erabili izan diren argumentuak. Bizigaren estatu honetan, hiritar guztiok, legez behartuta gaude, erderaz, espainolez, jakiten, eta ondoren erabiltzeko. Baina Euskal Herrian bizigarenok ez daukagu olako, esaten da, eskubidea dela. Eta eskubidea esatearekin, hemengo administrazioei ukatu egiten zaie eskubide hori arautzeko eta indarrean jartzeko bitarteak.
eta importantea da ulertzea. Hemen, epaileek eragotzi egiten dute. Gure erakundeak, haiek demokratikoki egindako hizkuntza politika aurrera eraman alizatea. Epaileek eragotzi egiten dute, kasu honetan lanpostuetan eta azkenengo adibidea daukagu atzokoa, auzitegi nagusiak, Uli Azpiren kasuan, 34 lanpostuetan hizkuntza eskakizunak bertan bera ustea proposatzen ditu. Eta leporatu egiten digute, eta hori da larriena, leporatu egiten digute euskaldunoi langileen ustezko eskubideak zapuztu egiten ditugulako. Nun daude alfabetatu gabekoen eskubideak? Alfabetatu gabekoak berez ez daukate administrazio publikoan lan egiterik. Eskatzen baita, normala denez, administrazio publikoetan alfabetatua izatea ezinbesteko baldintza da. Jardun ahal izateko administrazio publikoetan. Nun daude pertsona horien eskubideak? Zer nahi dugu? Hemen, hitz egin ezake oso luze, eta zenbat eta gehiago hitz egin, orduan eta gehiago berotu, eta azkenean salatu egiten den injustizia gure ganako. Baina muinean, jarri nahi dut, kasu honetan administrazioa eta planteamendu hemen udaletxe batean ari gara, eta nola kudeatu dezakegun gure kasuan hizkuntza eskakizunak eta ze gaitasun daukagu, edo ze ahalmen daukagu guk erabaki ahal izateko udalerri honetan, lanpostu publikoi dagokionez eskatu behar den hizkuntza eskakizuna. Eztabaida faltsua da. Ze arautzekotan bakarra arautu genezaken, euskerari dagokiona, erderari dagokiona edo bestelako hizkuntzei dagokiena ez daukagu arautzerik. Guk ez daukagu esaterik salbuespen, frantsesa, alemana edo jidia eskatzerik ote dagoen. Baina gure lege egituretan hizkuntza ofiziala, eta euskera hizkuntza ofiziala da, aitortu egiten zaigu eskumen hori. Eta epaileak etortzen dira eta zapuztu egiten diguten eskumen hori. Ustezko eskubideen aitzakian. Eta azpimarratu nahi dut, ustezko eskubideen aitzakian. Ze muturreraino jarrita, alfabetatu gabekoak eta barka biezadate aipatzea, eskubide guztietatik kanpo leudeken. Baina administrazioak funtzionatu alizateko ezarri egiten du titulazio jakin batzu, lanpostu batzuetarako, eta titulazio profil horiek betetzen ez dituztenak ez daukate aukerarik. Nik esan ezaken, nik nahiko nuken astronauta izatea, baina fizikan ez dauka titulaziorik, eta ezin dezaketalakoetara protesta dezaken eskubideen kontra zenin nahi dut, zuk nahi izango duzu, baina ez dagokizu eskubidea. Hemen, zabaltzen ari da, uste oso arriskutsua da eta da. Ez jakitea eskubidea dela. Eta ez da horrela. Jakitea eskubidea da. Ez jakitea da gabezia. Eta igual zait, matematika izan, edo euskera izan, zuzenbide alorrekoa izan, edo alemaneraz jakitea. Ez jakitea eskubide moduan ez dago arautzerik. Irekiko genuken, ate bat esateko, nik ez jakiteko eskubidea daukat, eta hortaz, onelako eta hartarako eskubidea daukat. Zergatik eskatzen da ez dakizer eta ez dakizer jakitea horretarako. Nire eskubidea baita ez jakitea. Ez da, zuzenbide positiboa. Estatu autoritarioetan erabiltzen den eta debekuak ezartzen direnean. Horrezatik guk egin dugu mozio hau, gehiago ez dut hitz egingo, bestela, eta adostu dugu EAJ udaltaldearekin batera aurkezteko irakorriko dizuet. 3 puntu dira.
Lehenengoa gogor salatzen dugu epaitegiak abiatu duten hizkuntza politikaren judizializazioa. Oso suabea gara, Eta euskararen aurka ematen ari diren epaiak. Azkenak, EAEko auzitegi nagusiak Barakaldoko udalaren aurka eta azkena, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurka emandakoak. 2. Administrazio guztiei eskatzen diegu jarrai dezatela orain arte euskararen normalizazioaren eta herritarren hizkuntza eskubideen defentsan erakutsitako konpromisoarekin eta udal honek legedia betez ondoreko konpromisoak hartzen ditu. Udal zerbitzuetan herritarrei lehen hitza euskaraz egitea bermatuko du, zerbitzu publiko guztiak euskaraz eskaintzea bermatuko du, eta lan zerbitzu eta komunikazio hizkuntza euskara ere izango da. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko EAJaren udal taldeari. Eskerrik asko, Xavier. Orduan orain beste udal taldeek noski hitza hartuko dute. Bai, Maria, euskara zinagutzea. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo gauza, eskerrik asko EH Bildu taldeari, mozioa denok eroso sentitzeko, moldatzeko izan duzuten jarreragatik, benetan eskertzekoa da. Eta bestetik oso gutxi gehitzeko Xabierrek egin duen azalpen guzti horri, gehien bat, atzo ezagutu genunean, azkeneko Foru Aldundiak aterazun opearen kontrako epai hori, gaur teleberrian Markel Olano bera diputatu nagusia entzun dut, esanez ezinezkoa dela euskera bigarren mailako hizkuntza bezala tratatzea, beraz lehenengo eta bigarren mailako gizarte batean egotea euskaraz lan edo egin eduten hoiek, beraz gure aldetik eta gurera ekarriz gure ustez eta gure eskumena diren hoietan aurrera egiteko konpromisoa hartzen dugu eta aste gutxitan euskararen erabilera plan berria martxan jartzeko lanketa abiatzea proposatuko dugu udal taldeen artean euskararen gaia landu nahi duten herritar elkarte edo eragile guztiekin batera. Hor, finkatu hitzazkegu, hizkuntza udal honetan onartuko diren hizkuntza irizpideak, eta gure aldetik uste dut, udalak hori dela daukan eskumen nagusia, beraz, lanketa horretan parte hartzera gonbidatuak gaude denok, eta gure aldetik egin dezakegun guztia, bermatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria. Bai, Igor. Bai, barkatu. Guk ere bat egiten dugu Xabierrek aipatu dituen kontuekin, baita Xuabe xamar aritzearen behartuta pentsatzen dut arlo horrekin ere, eta gehitzeko soilik demokraziaren oinarrietako bat da justizia, ez? Epai eta legeen gainetik justizia da oinarri demokratiko funtsezko bat, eta justua delako herritar orok administrazio publikora gerturatzen direnean beraien hizkuntza ofizialean hartatuak izateko aukera bermatzea epai hauek ez dute inolako zentzurik. Gu alde bozkatuko dugu egindako proposamenari, uste dugu gure udalerrian oraindikan hemen egiten den proposamena betetzeko lanak baditugula, egin beharrekoak baditugula, naiz eta humiltasunez eta xuabe edo nolabait proposatzen direla aipatzen den. Eta, aipatzen den lanketetarako bide lagun izango gara, dudari gabe. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Bai, Josu. Nik ez nuen idearikan interbentzioa izateko, porque euskararen asuntoa da hain sensiblea herri honetan, eta askotan reflexioen inguruan, askotan berotu itegea. Eta askotan izaten dugu, energia batzu atatzen ditugu, eta horrek askotan lagundu bigarrian euskarari tendio atzekada bat, nire itxiz.
bakoitzaren temperamentuak, hola. En cualquier caso, nosotros... Hala eta guztiz ere, guk EH Bilduren jarrerari aurre egin behar genien, baina orain ikusi dugu EAJarekin batera aurkeztu duela, aurkezpena, mozioa barkatu, eta guk hau ikusirik abstentzioa joko dugu. Baina hemen puntu pare bat aipatu nahi nituzke. Ona ekarri zaigun eztabaida epaiketa eta sententzia batzuen aurrakoa da, hor lizitazio batzuk egon dira, azterketa batzuk izan dira, kasu honetan Aurkauten eta beste batean Barakaldonik Aurkautekoa azaldu nahi nuke. Bertako polizia hitz egiten dugunean, hain hau simple izan zen egoera, izan ere azterketetan, egiten ziren azterketetan, lehentasunezkoa, hor, perfila zehaztea zen, B2 perfila, eta epailak hemen ezartzen duena da, ezin dugula pertsona bat ez onartu profil hori ez badu azterketa egiteko. Izan ere, profil linguistikoak Euskadin ezberdinak dira. Ez da Eltziegon eskatzea edo Hondarribian eskatzea gauza bera. Horregatik, adjudikaturak berak epaia bateratzen du, eta zen du, hau ez dela logikoa. Izan ere, udalerri bakoitzak bertako profilen arabera eta bertako hizkuntza mailaren arabera, maila bata edo bestea aplikatu beharko litzateke. Hondarribian, badira baldintza batzuk eta ordenantza batzuetan aplikatu behar dira, baina beste herri batzuetan, non, euskara, beste maila batean hitz egiten den, eta bertan bi hizkuntza ofizial dauden, ez ezagun ahaztu bi hizkuntza ofizial ditugula komunitate honetan, eta Euskal Herrera joaten bagara osoki frantsesa ere badaukagula, nik uste dut hau zentzu horretan doala, hau lan arloko gaia da. Ez dugu horretatik gehiegi atera berruitzen zait, nahasten ari garela zentzu honetan, eta nahasmen horretan banderak ateratzen ditugu, eta lagundu beharrean, lankidetzan jardun beharrean, eta indarrak euskara sustatzen jarri beharrean atzera pausak ematen ditugula iruditzen zait. Eta hau, lan arloko auzia zen orain arte, eta udal bakoitzak erabaki beharko du ze profil eskatzen duen horretarako, baina azterkete dagokienean, badakigu Euskal Autonomia Erkidegoan profil ezberdinak eskatzen dira, ez dago zabera, egoera soziolinguistikoa, Gasteizen, Bilbon, hemen, eta bar. Eta hemen zer egin dute, maila horiek aplikatu, ez dute besterik egin, Arkauteko kasuan, horre badirudi Euskari kolpe emantzai gola. Demagogia ez da inoez aholkulari ona izan, eta hori da kontua. Hemen, badirudi, hildo horri jarretzen ari garreta. Bigarrenik, udal honetan, probak egin ditugunean, profilak zehaztu ditugunean eta azterketak egin ditugunean, batez ere, 51 lanpostu horietarako hor badagaude profil linguistikoen alderdia, bestetik euskara maila hor zehazten da, eta bestetik badakigu ehunekoak aplikatzen direla, 70 ehunekoa daukagu aplikazio horretan, Hondarribian, eta badira, etxe honetan, pertsona batzuk, euskara ongi menperatu ezarren, azterketa egiteko gaitasuna izango dutenak eta udalean geratu ahal izango dutenak, eta hori onartuko dugu, hori ere gaizki dago. Ni ez ezkoan nago. Eta hirugarrenik, Euskadin, profilak, eta profilei buruz egintzen azken azterlana 97koa da. Eta alderdi guztiak onartu zituzten profil horiek, gureak ere bai, eta orain, berriro ere lantzen ari dira profil horiek Eusko Legebiltzarrean, eta horri ekin behar diogu, iruditzen zait indarrak hor bildu behar ditugula, eta ez bata besteari berekin borkan ibili, izan ere horrela ez dioko mesederik egiten euskarari. Eta azkenean polarizatu egiten dugu, eta ezinbesteko gai hau, Euskadirentzat ezinbestekoa den gai hau politikara transferitzen dugu, eta hortik abiatuta, dena gara erromatar, eta kaskoa jantziko dugu. Ez ditzagun nahastu bi alorrak. 97a, talde jakin batek hitz egiten zuen. Orain erabilera edo ezagutza handitu eginda. Zorionez, martxan jarritako politika askoren arabera. Eta guk ez dugu orain pugna horretan sartu nahi, nine ezelako, adjudikaturak erasute ikusten delako hemen abstentzioa joko dugu. Ondo, eskerrik asko Josu. Orduan bozkatzeari ekingo diogu, hain zuzen Xabierrek irakurri duen
proposamen hori da mahai gainera ekartzen duguna, eta beraz proposamenaren alde. Abstentzioak. Gehiengoz onartua. Bosgarren gaia dugu, Abotsan Itzu Udaltaldeak aurkezturiko proposamena errolda sozialari buruz, beraz zuena da hitza, ez ditu. Eskerrik asko Txomin, arratsaldeon guztioi. Bueno, bada denbora bat gai honi bueltaka gabiltzala eta ez da lehenengo aldia ere bilkura honetara zeharka, baino ekarri duguna. Denok ezagutzen dugu erroldatuta gaudelako, informazio iturri bada eta azkenean udalarentzako tresna bat, ezta? Bere biztanleria ezagutzeko. Erroldako izen emateak bi norabideetan dauka eragina, alde batetik esan bezala administrazioan eragina handia dauka bere soziologiaren argazki bat ematen diolako eta hortik abiatuta egiten ditugulako edo eraikitzen direlako politika publikoak eta sozialak. Eta bestalde, erroldan izen ematen duen horrengan ere inpaktu handiagoa duela esango genuke, izan ere bizilagun izaera ematen dio eta eskubiderako sarrera ematen dio. Jakin badakizue, edozein prestazio publiko eskatzeko garaian, administrazioak nahi eta nahi ez eskatuko diola erroldan izen ematearen ziurtagiri bat. Eta beraz, hor dago agiri honen garrantzia, ez? Hau da horrela, izan ere, erroldaren arauak 1987tik ja esaten zuela nolabait udalek bide hori erraztu egin behar ziotela etxe bizitza ez zuten haiei ere, erroldatzeko aukerarik ez zuten haiei ere. Zein da gaur egungo egoera? Ez ondaren bakarrik, oro harrean. Oraindik pertsona asko daudela erroldatu gabekoak. Eta hau horrela izateko 3 arrazoi nagusi aurkitzen ditugu. Lehenengoa da, ez dutela helbiderik erroldatzeko, etxe bizitzarik ez edukitzea errealidade bada. Bigarren arrazoi nagusia da, pertsona hauek beraien identitatea ziurtatzeko agiririk indarrean ez edukitzearena. Askotan edo kasu gehienetan migratutako pertsonak izaten dira. Eta hirugarrena oso sinplea izaten da pertsona hauek ez dakitela ere eskubide hau dutela. Beraz, erroldan izen emateko arazoa duten pertsonak ditugu, guk ere bai, eta askotan gertatzen ohi den bezala, gizarteko talderik zaurgarrienak dira. Esan bezala, etxerik ez dutenak, edo infraetxeetan bizi direnak, edo migratutako pertsonak eta gehienetan migratutako emakumeak. Esan bezala, udalaren bete beharra da, errolda hau eguneratuta edukitzea eta bere bizileku ohikoa Hondarribia baldin bada, pertsona hauek erregistratuta edukitzea. Gure bete beharra da. Bestalde, aipatu nahi genuke ere bai, neurri honen alde agertzeko 2 arrazoi ditugula. Bat da, udalbatza honek esango nuke aho batez, onartu zuela migraziorako itunarekin bat egitea, eta iruditzen zaigu neurri hau modu zuzenean lerrokatzen dela itun horrekin, izan ere migranten sustraitze prozesuan asko laguntzen du, registroa irekitzen zaielako, eta badakizue, beraien egoera erregularizatzeko momentuan, sustraitze prozesua bere biziko garrantzia duela, eta bestalde hor daukagu 2011ko arartekoaren gomendio orokorra. Beraz, guzti hau azalduta, eta esan bezala, Hondarribian ere horrelako kasuak ditugula jabetuta, ikusi izan ditugu kotxeetan pertsonak bizitzen, denok ikusi dugu hori. Eta jabetuta ere, Hondarribian malgutasunez lan egiten dugula eta bide ematen diegula pertsona hauei erroldatzeko garaian, hortaz ere jabetuta, iruditzen zaigu
tresna eraginkor bat falta zaigula, batez ere, teknikari edo langile hauei laguntzeko prozesu honetan. Beraz, 6 puntutan banatzen da gure eskaria, eta irakurriko dizkizuet, hauek dira. Lehenengo eskaria da, errolda soziala martxan jartzeko helbide ofizial bat ezartzea. Bigarren eskaria da, errolda sozialean sartzeko protokolo bat ezartzea, bai kalean bizi diren, edo etxebizitza finkorik ez duten hoientzako, erroldan izen eman ahal izateko, eta baita ere, gizarte zerbitzetatik esku hartze individuala martxan jartzeko, agian gure arreta zerbitzuan, agian bigarren mailako arreta zerbitzu batera bideratu behar izango dira. Hirugarren eta laugarren eskaria gehiago daukate zerikusia pertsona hauei tramitea arinagoa edo egiteko, eta honela hirugarren eskaria da informazioa idatziz prestatzea, hau da, modu fisikoan emateko prestatzea, eta ahalik eta hizkuntza zabalenean ematea, ze erroldari begiratzen balin badiogu, Hondarribian 61 nazionalitate ezberdin ditugu, eta aniztasun honi ere nolabait erantzun beharko genioke. Laugarren eskaria izango litzateke, beraiek edo pertsona hauek ere, beraien eskaria idatziz egiteko aukera izatea. Izan ere etxe bizitzarik ez badute, edo etxe bizitza lortzeko arazoekin baldabaintza, interneteko sarrera nekez edukiko dute. Bosgarren eskaria litzateke, etxe bizitzako egoeran daudenei, eta hala eskatzen dutenei, hirigintzatik helbide duin bat ematea, ze gertatu izan da, ez dut esango Hondarribian, baina gertatzen dira kasuak, helbide bezala jartzea XXXZ edo horrelako gauzak, eta iruditzen zaigu horrelako kasuek ez dutela pertsona hauen estigman laguntzen baizik eta justu kontrakoa, ezta. Eta azkenik eskatzen duguna da, lehen aipatutako identidadea ziurtatzeko arazoa duten pertsona horiek automatikoki ez baztertzea, baizik eta aztertzea nondik datozen zein den beraien kasua, eta, aintzat edukitzea. Iruditzen zaigu oinarrizko tresna dela, eta alde bozkatuko duzuela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, ez ditu. Orduan beste udaltaldek esku hartuko dute, gizarte zerbitzutako zinegotziari. Mango diotitza. Eskerrik asko txomin, arratsaldeon guztioi. Hondarribiko udalak, Hondarribian bizi diren biztanlei errolda izena ematea, erraztu nahian, biztanleen udal errolda kontuetan indarrean dagoen legea betetzen du. Alor honetan eskumena duten erakundeen jarraibide eta gomendioaren arabera. Alde horretatik, azpimarratzekoa da, Arartekoaren 5/2011 gomendio orokorra. Udalek, bere udalerrietako egoitzetan bizi diren etxerik gabekoak eta foru aldundiek tutoretzapean dauzkaten adingabeak udal erroldetan jasotako jarduerak egiteko bete beharrei buruzkoa. Udalek, egoera jakin batzuetan, errolda izena emateko errasteko dabiltzaten jardunbideak nabarmentzen du gomendio honek. Besteak beste, honako hauei deritze egoki. Infraetxetan bizi diren pertsonak, edo besterik gabe, helbide jakinik ez dutenak erroldatzeko jardunbiderik. Hondarribiko udalak zorrotz betetzen du infraetxetean bizi diren inskripzioa errasteri buruzko gomendioa, etxe bizitza horretan benetan bizi direlako egiaztatzeko espedientea izapedatuz. Hala ere, beharrezkotzat joten da, bizilekurik ez duten pertsonei erroldatzea errasteko praktiketan aurrera egitea, eta ildo horretan Arartekoak bermetzat jotzen ditu etxerik gabekoek udal erroldan izen emateko aukera ematen duten aurreikuspenak eta jardunbideak fikziozko errolda edo errolda soziala esaten zaio horri eta eskuartze soziala aurreikusten dutenak, bai udaleko gizarte zerbitzuekin eta bai gizarte erakundeekin. Udaloiek indarreko araudia aplikatuz jarduera protokolo batzuk ezarri dituzte. Zeinek bidea ematen baitute kalean bizi direlako edo egoitza etxe batean noizean behin gaua pasatzen dutelako etxe bizitzarik finkorik ez duten pertsonen errolda izen eman ahal izateko.
Pertsona horiek eskuhartze sozialeko programetan sartzen dira, baldintza eta jarraipen desberdinekin, kasuan kasuko gizarte zerbitzuaren arabera. Hondarribiko udalak helbide finkorik ez duten pertsonak izan ditu erroldatuta, udal bulegoetan. Eta gaur egun, 2 pertsona dauzkagu udal bulegoetan erroldatuta. Guk aldeko botoa emango dugu, egiten ari garelako, eta hobetzeko prest gaude, beraz Arartekoaren gomendioari jarraituz, erroldak kudeatzeko eta barrik usteko, jarraibide teknikoak eta beteko duen protokolo batean lanean egingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Noemi. Sí, nosotros también vamos a votar. Bai, guk ere alde bozkatuko dugu. Baina, aipatu duzuen kasustika honetan, agian ez da aipatu aldundiak tutoretzapean dituen adingabe horiek ere erroldan sartu beharko liratekela, hori aipatzea soilik. Bai. Eskerrik asko. Nik eskertu eta printzipioz alde gaude galdera bat gotzoneri egiteko. Okerrez banaiz aspaldi honetan, legealdi honetan, 7 emakumen izenekin, 7 toki izendatu dira. Jakin nahi nuke olako toki edo plazetan zenbat erroldan, pertsonarik erroldatuta ote dagoen. Eta ia posible ote den, ez leku horietan errolda soziala plantea daiteken. Kartelak eta izendapen ofiziala daukaten, polita izango litzateken emakumen izenean horrelako helbide bat erabiltzea etxe gabeko jendeak erroldatu alizateko, baina lehenengo galdera ia da hori olako plaza eta tokietan erroldatutako pertsonari gote dagoen. Xabier, plaza horietan ia gehienak ez zuten bizilagunek edo tokirik bizilagunenak. Badaude 2 bizilaguna daudela eta errolda moldatu egin da. Gertatzen dena da, eta nik zalantza bat ikusten dut hor erroldatzearik, ze normalean erroldatzen dena da baita ere jasotzeko dokumentazioa eta behar dute toki fiziko bat jasotzeko. Udalbulegoetan jartzen ditugu, horrelako notifikazioa jasotzen direnean erraiz emateko pertsonei. Bueno, orduan, egindako proposamenaren aldeko botoak, hau batez onartuak. PSOE udal taldeak aurkezturiko proposamena etxe bizitzak birgaitzeko aholkularitza zerbitzuari buruz. Zuena gaitza, Noemi. Gracias. Bueno, la primera moción que vamos a presentar. Gaur aurkeztuko dugun lehenengo mozioa, honako hau da. COVID-19 krisialdiari erantzuteko, Europar Batasunak berreskuratzeko funts bat sortu zuen. Eta Europako Kontseiluak ezoiko tresna hori onetsi zuen Next Generation gisa ezagutzen da. Eta bere kopuruak 1.986.000 milioi eurokoak dira, eta hainbat arlotara bideratzen dira hezkuntzara, energia berriztagarrien garapenera, ondarea mantentzera, etxe bizitza birgaitzera, eraikuntza jasangarrira, besteak beste. Dena den, teknikaririk eta baliabide materialik ez dagoenez, udal batzuek, gureak kasu, ezin dituzte bete Bruselak eta beste administrazio batzuk laguntzen arloan ezarritako baldintzak eta epeak. Gure bezalako udaletan, diru laguntza proiektuekin lotzen dituen langilerik ez da espedientea garaiz eta behar bezala antolatzeko horregin beharreko zailtasun nagusia. Plegoak idatzeko dituzten teknikarien beharrean gaude, eta gure iritziz gainera beharrezko da teknikariak eta langileak zehazki lan horretan aritza. Legea gainera aukera ematen du kontratazio egiteko Next Generation funtsen barruan.
Iruditzen zaigu, prestakuntza plan bat izatea ere komenigarria izango litzatekela. Udalaren ikuspegitik kudeatu alizatzeko funtsekin lotutako talentu hori. Iruditzen zaigu gainera oso lehiakorra direla funts horiek, eta horregatik eskatzen dugu bulego bat sortzea, udal honetan, funtsak eta diru laguntza planifikatzeko eta etorkizunean egon daitezkeen laguntza kudeatzeko. Pasado. Ez dizuteten, baina zerbait gertatu da hemen, 6. puntua, bada, etxe bizitzen birgaitzarena, 7. da, Europako funtsena. Eta beste laguntza publiko batzuk kudeatzekoena. Gaizkiritu zait, zuri hitzak. Si os parece bien... No. Ongi iruditzen bazaizu, 7. jorratuko dugu lehenik eta behin? Bai, ez du garazorik, ez? Vale, pues... No, es que no... Me parecía mal cortarte. Gaizki iruditu zait, moztea. Estamos hablando sobre los recursos para la gestión de... Beraz, ari gara 7. puntuaz, bai? Europako funtsak eta beste laguntza publiko batzuk kudeat. 7. puntu horretan, geneukanari buruz, eta orduan gure taldetik Txisuneri emango diot hitza. Eskerrik asko, Txomin. Nik, hasi bian nintzen esaten aurreko puntua nola zagon, lo comentado por el alcalde en la anterior moción sirve para esta moción, o sea que bilek zer ikusi dute. Todo gestión de recursos para la gestión de fondos europeos y otras ayudas. Europako funtsak eta bestelako diru laguntza kudeatzeko teknikariak eta baliabideak jartzea proposatzen da azken batean, ez? Eta bulego bat sortzea. Eta horretarako langilea behar dira, ez da, berariaz. Eta proposatzen den guztia interesgarria iruditzen zaigu, eta noski beharrezkoa dela, ez da, berariaz horretan arituko diren langileak edukitza. Honetarako eta bestelako kudeak eta lanetarako ere, ohikoetarako eta ez ohikoetarako. Besteak beste, Europako funtsak kudeatzeko eta laguntza publikoa kudeatzeko soilik Europatik datozenak. Eta udalak aspaldi aurkeztu zuen Guadalupeko fortea birgaitzeko proposamen bat, baude laguntza batzuk onetsita, Eusko Jaurlaritzari eskatutakoak, eta hilabete batzuren buruan sinatu egingo da Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bat, hain zuzen ere funts horiek eskualdatzeko eta gauzatu alizateko, egikaritu alizateko. Baina, Europako funtsaren kasuan zer gertatzen da burokrazia handia dagoela, iruzurren aurkako neurriak onetsi behar direla, jokabide etikoaren kode bat onetsi behar dela, ingurumenaren gaineko eraginaren analizia egin behar dela, aldez aurretik, jarraipen batzorde bat eratu behar dela, eta informazio guztia aldizka bidali egin behar dela, aplikazioaren bitartez. Beraria sortu duten aplikazio baten bitartez, Europara irits dadin. Europako funtsen kudeak eta egia da oso korapilatxua dela eta oso zaila dela, eta hori dakite bai Europan, bai Madrilen. Eta zaila izaten ari da soilik gure kasuan, toki erakunde gehienetan izaten da hala. Eta hau kontuan izan da, kontratatu egin zen jada iaz, aholkularitza zerbitzu bat, urtero gure auditoria egiten duen enpresari eta goi mailako teknikari ere prestakuntza eman zaie eta gizabaliabidei dagokienez ikuspegi politikotik baina baita ere teknikotik ere iruditzen zaidalako lotuta dagoela zenbait gai argitu behar dira. Next Generation funts horiek badira diru laguntza batzuk etekizun batzuk ezartzen dituztenak akreditatu eta justifikatu egin behar dira beste laguntzetan baino maila askoz ere handiagoan. Eta barne kudeaketarako, hau da, udalak jaso izan ditzan horrelako funtsak, baliagarri izan daiteke langile propioak izatea, bestelako funtsekin eta laguntzekin aritzen direnak normalean Europakoekin eta beste erakundeetakoekin. Kontuan izan da, aldi baterako direla funtsa hauek eta gauza berria direla, beharrezkoa ere, baina askotan berri izanagatik, ezezaguna izanagatik, iruditzen zaigu printzipioz ez dagokiola behin betiko langileari kontratatzea. Funtsak amaitzen direnean,
ez luketelako inolako edukirik edukiko postu horietarako. Gehienez ere 3 urterako laguntzat dira, eta normalean 3 urte horietan ezin dira bete funts horien izapideak. Eta aldi baterako programa amaitzen bada, funtsen justifikazioa amaitu baino lehen, orduan geratuko ginen langile batzuekin, ezingo luketena amaitu beren lana, eta funts horiek itzuli egin beharko genituzke. Ez genituzkelako beteko betekizun benetan zorroz horiek. En caso de optar, que ya se han optado. Eta aukera egongo balitz horiek eskatzeko iruditzen zaigu, aukera ez litzatekela izango bulego bat sortza berariaz, Next Generation funts horiek sortza, baizik eta gure departamentuetan indarra egitea. Iruditzen zaigu gure departamentuak indartzea badela jada bidean dagoen zerbait, eta lehen ere aipatu da, ez da, egonkortze prozesuetan, ere aurrera ematen ari gara hori, 51 langile finko izendatuko dira, funtzionariak eta langileak izango dira, 2024ko abendura arte, luzatuko da prozesu hori, eta hori jada bidean dago beraz. Eta horrez gain, baditugu 20 pertsonatik gora, enbat programatan lanean, hirigintzan, arkitektuak ditugu, funtsak lortu nahi ditugulako, edo izapide batzuk azkartu nahi ditugu, aporena bestea beste, eta azkartu nahi ditugu lako adibidez obretarako baimenak, eta horretarako baditugu lanean arkitektoak eta beste profil teknikoetako langileak. Zerbitzu sozialetan ere indartu dugu gure zerbitzua, administrazio orokorrean ere, kontratazio handiagoak egiteko bideak ezarri ditugu, lan handiagoa egin nahi dugu gure elektrizistekin, bestelako langileekin, eta herritarren segurtasunari dagokionez ere 5 agente, 6 laguntzaile kontratatu ditugu. Beraz, eskaera hori hor dago, noski zuek eskatzen diguzu eta guk ere gure buruari. Denok dakigu gure bezalako hiri batek kudeatzek zer eskatzen duen, zer eskakizun maila dagoen. Eta gure gobernu taldearen lehentasunak ezarrita daude agintaldi planean bertan. Egia da, legealdi honetan, egon direla ezoiko egoerak, beste COVID-19, baina sortu direla ere aukera berriak. Eta horietara bideratu egin beharri izan ditugu. Adibidez, San Telmo Gazteluko espedientea azpimarratu dezakegu hor, adostasun politikoa egonda eta baita ere arloen arteko lankidetza. Gure lehentasunak ezarrita daude agintaldi plan horretan, eta orain agintaldiaren amaierara iristen ari garen honetan, laguntza horietan Europan, Madrilen badakite, gure baliabideak oso mugatuak direla, eta zuek ere jakingo duzue noski honozkero, eta gure kudeaketa arlo guztietara iritsi behar da, eta guk jarraituko dugu lanean departamentu guztiak indartzeko, esan bezala, jada hildo horretan lanean ari garelako. Eta formulatuta dagoen bezala, mozioa guk ezezkoa emango dugu, baina jarraituko dugu lanean departamentu guztiak indartzeko. Iruditzen zailako hor guztiok ados gaudela, dena den ere zuen proposatutakoaren ondoarekin. Bai. Ez nik nahiago nuke denen parte hartzea eta gero izatea, ez? Piskat ordenagatik, Bai, perdón, si no te importa, hacemos la ronda. Aixo lazua zaizu, ingo dugu txanda oso. Bai, ahotsan itzudal taldearen izenean, helburuarekin bat egiten dugu. Agian, ez dakit bideak edo neurriak lantzerako garaian ziur aski hitz eginez, adostuk egin ditun nola heldu diru laguntza horiek jasotzeko kudeaketa egitera, eta ez dakit gaur hemen planteatzen den modu berdinean edo beste modu batetan burutu beharko litzateke, baina helburuarekin ados gaude. Diru laguntzak publikoak diren diru laguntzak jasotzeko neurriak edo bitartekoak jarri behar ditugu udal ikuspegi batetik. Eta
hemen Txizunek aipatu du, adibidez, Arma Plaza Fundazioko koordinatzaileak lortzen ditu jakituria badaukalako eta esperientzia badaukalako olako tramitetan. Eta oso garrantzizkoa da hori. Jendeak eskarmentua izatea tramitazio guzti hauetan lanean aritzekoa. Hemen aipatu da, Europar Batasunetik datozen diru laguntza horiek kudeatzeko zailtasun handiak darela eta ni Europar Batasunean egongo banitz diru laguntza lerro hauek esarriko banituzke, baldintza berdinak esarriko nituzke. Ikusirik askotan eta urteetan esperientziak eman duen adibidea jarraituz, iruzurra saiesteko neurriak oso zorrotza jarriko nituzke, ni han banego ere. Gauza da, administrazio publikoek, diru laguntza publikoak eskuratzerako garaian jarri beharreko arreta oso zurruna behar duela, edo oso zorrotza behar duela, eta guk bat egiten dugu Europar Batasunak jarri dituen neurri guzti horiekin. Ulertzen dugu aldiz, 62 milioi euroko kaudimena duen udal batek, ez nahi izatean neurri batean horrelako zorroztasunetan sartu, ez? Eta, gure udalean dagoen kaudimenarekin agian beste gauza batzuei leuntasuna ematen zaie gobernu taldearen aldetik, finantzazio iturri berriak bilatzeari baino. Eta uste dugu hortik dijoala aurretik entzun dugun arrazoi xorta. Guk beraz, aipatu dudan bezala helburuarekin ados gaude, uste dugu eztabaidatu beharko genukela helburu horretara iristeko modu ez, baino alde bozkatuko dugu, izan ere interesgarria iruditzen zaigu. Ez gaurko, ez Next Generation funtsei bakarrik begirakoan, baizik gaur indarrean dauden eta etorkizunean indarrean etorriko diren funtsak bilatzeko garaian ezinbestekoa delako pertsonal propio eta eskarmentua duena horrelako gaietan ongi murgilduko dena. Bestela, ihes egiteko arriskoa dute diru laguntza horiek. Eskerrik asko, H Bildutik, ez? Orduan, Noemi? Sí, rápidamente. Oso azkar. Azaldu nahi genuen mozio hau aurkeztu dugula, aspaldi pentsatzen genuelako idaztea eta alaskatzea, baina aurkeztu dugu osoko bilkura honetan jakin dugulako zainduaren, gaztelekuaren birgaitzerako pentsatu zela, diru laguntzak eskatzea eta azkenean ez direla eskatu, ez zegoelako beharradina gaitasuni dokumentazio guztia kudeatzeko. 6.000 euroko inbertsio eskatzen duen proiektua eta pena bat iruditzen zaigu laguntzak eskatueko aukera ez izana. Eskerrik asko. Orduan, bozkatzeari ekingo diogu proposamenaren alde, proposamenaren kontra. Orduan, ez da onartu. Orain, 7. puntu modura landuko dugu gure gai zerrendan 6. dena, eta hain zuzen ere dugu PSOEk udal taldeak aurkezturiko proposamena etxe bizitzak birgaitzeko aholkularitza zerbitzuari buruz. La proposición sobre servicio de asesoramiento a la rehabilitación. Etxe bizitza birgaitzeko aholkularitza zerbitzua, orain bai. Hemen aipatu nahi genuena da, badagoela, lurralde plangintzako sailburutzaren agindu bat diru laguntzak arautzen dituena eraikina birgaitzeko. Eta lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailak adierazi duenez estrategiarik onena lurraldean ahalik eta kapilaritatea handiena duen bulego sare bat edatzea da. Bizitegi birgaitzaren arloan gaur egun dagoen sarea aprobetxatuz, hau da, birgaitzeko hirigintza sozietatea erabiliz.
eta bertan beste eragile publiko batzuk ere sar daitezke. Hori guztia kontuan izan da, argi ikusten dugu gure hirian egiten ari diren birgaitz esku hartzak ikusita eta Europako laguntzak baliatuta birgaitz eta energia aurrezpenerako hartzen ari diren lanak eta ekimenak ikusita, iruditzen zaigu kasu askotan zailtasunak gertatzen direla izapidetza horietarako guztietarako, eta horregatik asko egiten ari diren arren, herritar gutxiagok egite dituzela. Horregatik iruditzen zaigu, hirigintza sailetik langile gehiago eduki beharko liratekela eta horiek indartu, interesa duten bizilagunei informazio emateko eta izapideak egiten laguntzeko. Lo hemos dicho. Proposamena interesgarria iruditzen zaigu, aurretik ere esan dugu, eta, aipatu dugu, baina egia da. Honetan, adibide jakin bati helduko diogula guk, norabide horretan lan egin nahi dugu, Mendeluko mailarekin eta bertan egiten den proposamenarekin, eta aurreratu dezakegu, kreditu aldaketarako dugun proposamenean, Mendeluko mailan aipatu dugun moduan, hor ere proposamena jarriko dugu, partida bat jarriko dugu martxan horretarako. Badakizue, eta sarritan hitz egin dugu, birgaitzeaz eta bertako sozietateaz, eta bere garaian ere azaldu genuen. Elkarte edo sozietate hori ez edukirik eta naiz eta Hondarribia lantzen guretzako esparru egokia izan horretarako, ez zitzegun gaitasun juridikorik eman pertsonak kontratatzeko gure sozietate horren bidez. Reposizio tasa horren bidez. Beraz, ikusi dugu modu batean edo bestean, edota gure langileak indartuta, nolabait behintzat norabide horretan lan egitea lortuko dugula. Eta gero, ikusiko dugu honek ze dimentsio hartzen duen, zein intentsitate hartuko duen, eta zentzu horretan ez dugu proposamenaren aldezko bozkoa emango, aurretik aipatu dugun arrazoi berberagatik. Maiatzera bitartean 3 hilabete ditugu. Orain, une honetan, APOaren idazketarekin gaude, kalezkaleko proiektua, zerbitzu publikoak berritzen, gaztelekuaren bizi berritzean, eta bestetik, hor dauzkagu, ohikoak diren beste gaiak, guk eta batez ere aurkeztu ditugun bertako langileen egonkortzeko prozedura hori, eta baita gure langileen departamentutik ere mahai gainean jarritako beste hainbat auzi. Hori guztia kontuan hartuta egia da, guri gustatuko litzaigukeela hemen proposamen honi ere baiezkoa ematea, baina egoerak behartuta ezezko bozka eman behar dugu, izan ere orain baietz ematea gero kontrataziorik ez lortzeko epe honetan, epe labur honetan, ez zaigu koherentea iruditzen. Hau da, baietz esate orain proposamenari, baina gero esate hemendik 3 hilabetera ezin dugula hori bideratu, ez zaigu logikoa edo koherentea iruditzen horregatik orain kontrako bozka emango dugu. Lehen adierazi dudan bezala, mi esker aurkezpenagatik, eta lehen adierazi dudan bezala helburuarekin bat egiten dugu. Eske beharrezkoa da. Eta alkate jaunak aipatu adibide konkretu bat, nik beste adibide konkretu batekin lotuko dut, ezta? Eta pertsonal errefortzu honen beharra lotuko dut iten eratorriz egin beharreko lanen diru laguntza bat onartu zela bere garaian eta Hondarribiko diru laguntzen plan estrategikoan jasota dagoela. Aldiz, ekitaldi bateko 2020an burututako lanen eta 2021an egin beharreko iten eratorriz egindako lanen diru laguntzaren deialdia etzen deitu, pertsonal arazoengatik hain zuzen ere ez. Adibide nabarmena da eta ez da gaurkoa edo etorkizunera ez dare COVID garaitik datorren behar bat badugula
horrelako gaiak jorratzeko pertsonal talde handiagoa izatekoa, ez? Eta adibide garbi hori da baditugula ekitaldi batean deialdia egin eta ebatzi gabeko ez dakit, 18 bat espediente pertsonal falta argudiatuta. Gu guztiz bat egiten dugu, eta ez da hori gaurtik edo COVID garaitik datorren behar bati erantzuten dion bete beharra, baizik aurretik ere bageneukan behar bati erantzuten diona, eta ezinbestean alde egotea besterik ez daukagu, eta eskatu beharko genukena da udal gobernu taldeari egin beharreko prozedurak betetzeko beharra dinako pertsonal taldea izatea. Eskerrik asko. Beraz, bozkatzeari ekingo diogu, proposamenaren alde, proposamenaren kontra, ez da onartu. Zortzigarren gaia dugu, EAJ udal taldeak aurkezturiko proposamena Foru eta Ramon Iribarren kalen inguruko mugaketa lerroa aldatzeari buruz. Eta horretarako hitza emango diot Txalori, azalpena egin dezan. Mila esker txomin, arratzaldeon denekeri. Ez da gai berririk, hau betiko gaia, urtetan daramagu gugalerro hau aldatu behar dela, eskatu behar dela, juten garela, bakoitzak bere kabuz juten dela Donostiko bulegora eskatzen du, bere estatuko ordezkariari ere ematen dizkionak dokumentuak, eta bai alderdi guztiak hemen gaudenak, jungera atebera jotzea. Ne ustez, bai Gipuzko osoan, EH Bilduko udalak eta bai EAJ-ko udalak daude ordezkatutak eta dena jungera hau bila, Kostaseko delegazioa. Baina beste behin, ne ustez, hau jarraitu behar dugula egiten. Egia da pirilan egin genula eskutitz, bialdu genula ministeriora, eta ez digute erantzun, berriz jarraitu beharko dugu. Buru egin behar dugu, eta historia pixka jarri beharko dugu aurrean. Batez ere, aurreko mendea zileran, Espigoia sortu zienak Bidasoa ibaia bideratzeko, lur eremu bat sortu zela Hondarbilan, pixkanaka 60garren hamarkadan, aprobetxatu genula hiria zabaltzeko, eta hor kokatzeko, adibidez, futbol zelaia, orain kiroldegia, kanpoko pistak, kirolkaia, portu zuzena hitza dakala, eta ez Kostasek, eta gehien bat, Interlimeneko etxeak, bai txikilek eta bai handia, 250 etxe bizitza dire. Futbol zelaia 2016an bukatu zen emakida, gero 2018an Interlimenekoak, eta guain 2025an kiroldegia hartzen duen eremua. Berriz saiatu beharko gera, mugalerro hori mugitzea, Foru kalea eta itxasmagala Interlimenatzekotikan juten den hori, mugitzera batez ere, ez dulako zentzua, kosta legea ez duen usten egiten, ez dut uste Hondarbila aldaketa askorikan izango dena. Hori bai, akordioz egin marko da, eta jumearko gera berriz galdetzera. Saiatu egin behar dugu, muga lerro hori mugitzea. Nire ustez denon artean onartzen baldin badugu berriz saiatuko gora juten, eta Donostian kaso ez bai guete egiten, Madrila jungo gora, edo Madrid Hondarbila ekarri beharko dugu guri kaso egiteko. Eta horregatikan EAJ taldeak ebazpen proposamen hau ekartzen du. Aurreko kontuen hartuta, honako ebazpen proposamena hau egin nahi dio EAJ udal taldeak udalbatzari. Ondarik udalbatzak Espainiako gobernuari eskatzen dio, berma dezala, Foru eta Ramon Iribarren kalen inguruko mugaketa lerroa aldatu gaur egun hiriaren eta ingurumenaren arteko harmonia, erabatekoa egiten diren jardueren erabilerak errespetatzea. Eta hori da eskatzen duna udal talde hau. Mila esker. Eskerrik asko, beste taldeak. Bai, Igor. Bai, mila esker. Ez dakit egin den irakurketa horretan
memoria egiten gogoan dut duela 10 hilabete, hau da 2022ko apirilean ahotsan hitzek gai honen inguruan aurkeztutako mozioa nola onartua izan zen udalbatza honetan, eta deigarria egite zait, neurri batean ere azalpenean aipatzea gure mozioan aipatzen ziren arrazoiak, ezta? Eta zen kirol eremuaren ingurune guzti hori nola behin espigoia eginda, segurtasun gai batengatik espigoia eginda eta ondoko errepideak eginda, kontsolidatutako hainbat eremuren barne geritzen zen justifikazioa erabili genuen eskatzeko ondoren eremu hauen, lur eremu hauen desafekzioa tramitatzen hastea, ez? Eta guk egin genuen eskaera hori bereziki beharrezkoa delako noski, eta hainbat lagapen iraungita daudenak eta iraungitzera datozen besteren baten argudia hartuta, baina harriduraz egiten dugu, zeren hemen Espainiako gobernuari eskatzen zaio, hau tramitazio administratibo baten bitartez egin behar da. Adostasun politikoak eginak daude. 2010, 2011 eta 2012 urteetan, bai udal honetan eta bai EAJ taldeak egin ditu hainbat irakurketa adostasun horri dagozkionak, ez? Baditugu, Aitor Kerejeta alkate zela, Xabier Argirretxea diputatuarekin, bere garaian, eta gaur egun oraindik diputatu izaten jarraitzen duenarekin, hainbat bilera burutu eta gainera Hondarribia y Costas acuerdan tramitar la desafección de la zona deportiva de Hondartza. Akordatuta zuten politikoki, eta aipatze zutena zen tramitazioa zela burutu beharrekoa, tramitazio administratiboa. Beraz, ulertzen dugu gaur hemen egiten den proposamenarekin adierazi dugula aldekotasuna ahotsan hitzek 2022 urteko apirilean egindako eskarian. Eta eskariak hain zuzen ere jotzen zuen tramitaziora. Eta tramitazioaren bitarte horretan zeintzuk ziren nolabait burutu beharrekoak. 2010ean Kostasekin udalak adostu zuen 77.700 metro kuadroko eremua udalera pasatzea edo transmititzearen tramitazio horretan, 2010ean bertan ere Kostaldeko Zerbitzu Probintzalean 1980ko emakidaren luzapena eskatu zen. Eta Kostasek txaloka aipatu bezala, aditzera eman du behin eta berriro, tramitazio hori ebatzi gabekoa dena gaur egun oraindik, bertan bera uzten ezten artean, besteak ezin direla jorratu. Beraz eskatzen genuen horretan atzera egitea. Eta bestalde, Hondarribiko udalak trantsizio ekologikoki eta erronka demografikorako ministerioan kirol eremuen desafekzioa eska dezala edo erreserba eremutik kanpo utzi dezala eskatzea. Zen, hau da, gaur hemen proposatzen zaigun gai berdina. Uste dugu mandatua badagola. Ez duguna ulertzen da, zergaitik beste udaltalde baten izenean, udalbatzaren mandatua badago. Eta ni Gorkarekin, agian nik nahi bezain bestetan ez, baino astun xamarra izaten naiz eta izan du naiz berarekin gai honi buruz hitz egiten bizpairu edo lau aldiz, ez banago oker. Eta behin eta berriro esaten diana da, mandatua badagoela tramitazio honekin martxan jartzeko, eta mandatu horri heldu eta dagozkion izapide administratiboak martxan jartzeko.
Eta ez Espainiako gobernuari eskatzea edo lanketa politikoa. Lanketa politikoaren adostasuna badago, gaur egun oraindik diputatu diren edo kontsailariak diren ordezkari politikoak izan ditugu Hondarribian, aditzera emanez, tramitazio horretan adostasun politikoa badagola. Tramitazio administratiboa da burutu behar dena. Eta horri nahi diogu egin azpimarra, 2022ko apirilean adostutakoa delako, eta horregatik esaten dut uste dudala talde guztiak ados egongo garela. Eta gero, bai, kritikatxo bat ere egin nahiko nuke, izan ere EAJ udal taldeak aurkezten duen proposamenari gehituta badator mapa bat edo, ez? Eta deigarria egin zaigu, nondikan ateratzen den horrelako mapa bat, ez? Eta are deigarriagoa, aztertzerakoan ikusten dugunean, Hondarribiko hiri antolamenduko plan orokorrari dagokiola hasierako onespeneko dokumentu gisa. Guk, Ahotsanitz udal taldeak behintzat, ez dugu olako dokumenturik eskuartean izan. Ez dugu ulertzen zergaitik talde batzuek, udal talde batzuek, hemen gauden udal talde batzuek, olako dokumentuak eskura izan ditzaketen eta beste batzuk ez, hori deigarria egiten zaigu. Uste dut, honetan ere, idazkari jaunari galdetu beharko geniokela horrelako tramitazioak normalak diren, baina beste deigarri egiten zaigun, dokumentu honetatik deigarri egiten zaigun beste gai bat da aukera bezala agertzen dela. Ez dakigu beste aukera batzuk badauden, ez dauden, hemen gero egiten diren erreserbako eremuaren mugaketa honen barruan edo linde edo deitzen den marrak eta horretan deigarriak egiten zaizkigu hainbat gauza eta hainbat galdera baditugu. Izan ere, butroi pasealekua erdiraino edo hartzen da eta beste erdia ez da agertzen, ez dakigu arrazoirik badagoen edo ez. Beste alde batetik ere galdetzeko litzateke Ramon Iribarren pasealekua dagokionean espaloian jartzen dula eremu bat eta beste eremu bat kamioaren eta etxe bizitzen beste aldean. Ulertzen dugu Iterlimengo bizilagunentzat egokia baldin bada mugaketa berri hau, Lurgorriko bizilagunentzat ere ulertzen dugu egokia izango litzakela edo bestela behintzat galdetu beharko genukela, tramitatu beharko genituzkela horrelako gauzak, hau hemen horrela aurkeztu aurretik. Uste dugu, eta berriro aipateko dut, aldeko bozka emango dugu, baino tramitazioa da faltan botatzen duguna, gobernu taldeari eskatu behar dioguna da, eta ulertzen dugu EAJ udal taldeak ere gobernu taldeari eskatu behar diona dela da, badaukan mandatua burutzea. Eta beste mozio bat, edo datorren ohiko udal batzarako aurkeztu dezakegu bai guk edo bai beste dozein taldek, gai berdinari buruz, helburu berdina duen mozio bat. Eta mandatua dagoenean, mandatuari ekin egin behar zaio, eta ez berriro gai berdinaren inguruan bueltaka aritzea, baizik ekin egin behar da. Eta hori da eskatzen dioguna gobernu taldeari. Mila esker. Eskerrik asko, beste udal taldeak. Bai? Gure aldetikan, guk, egia da, guk ere plano honen jakitasuna ez daukagu. Hau izan da, hau da, seguramente plan orokorra botatzea, plan iniziala botatzen danean, seguru aski hau izango da. Guk egiten duguna honekin, ez? Ez parimada, berretido. Katu, moztea, minon, bozeramalen bileran, ustut argitu nuela hori. Badakit, entzuleak ez zeudela gure bileran, eta ulertzen dut oso ondo, esatia. Minon,
hori argitu nuen, eta esan nuen hori akatsa dela, eta alde horretatik, ez dago besterik bukatzerik, baina berriz esango dut. Nik dakidala ez. Nik dakidala ez. Ze, Kostasi aurkeztu behar balin badiogu, eta Kostasek oraindik baimenik eman ez balin badigu, hori egiteko. Inon hori esan nuen bozeramaile bileran. Beste gauza bada, argudio modura erabiltzea, eta ja isilduko naiz barkatu eteteagatik. Bueno, nosotros, por nuestra parte, en principio, bota genuen alde, eta gaur ere alde bozkatu dugu. Baina alde horrek baditu holako zerbait tarte batzuk. Y me voy a explicar. Nuestro voto va a ser... Gure bozka aldezkoa izango da, baina konsiderazio batzuk edo kontuan hartu beharreko aipu batzuk nahi ditugu. Bertako kirol eremuari dagokionez eta futbol zelaiari dagokionez. Hor badago iraungi gabeko emakida bat. 2025koa, araño dakoa da, eta gure ikuspuntutik ez dugu ulertzen bertako gobernu taldeak honen inguruko kezka izaterik, izan ere, gertaliteke, hau, futbol zelaiarekin gertatzen den gauza bera gertatzen da. Kanpo futbola handiakin, izan gendunean aldatzea belarra artifiziala, zer gertatu zen? Pues que ya habían vencido los plazos, y nosotros... Iraungi egin ziren epeak, eta guri zer utzi guten? Zer egin genezaken ez aldatu, Oda, bertako mantenua ez beharraitza. Eta hemen, arazo bera di egin beharko diogu aurre kiroldegiari dagokionez. Izan ere emakida 2025ean iraungiko da edo amaituko da. Eta ez dakit oraingo aurrekontuetan proiektu bat sartu dezakegun aurrerapenak egiteko zentzu horretan. Hau da, administrazioari dagozkion kontuetan A plana eta B plana izan behar dira. Eta zoritxarrez, hemen A plana bakarrik izan dugu beti, B planik gabe. Eta hori gertatu zitzaigun futbol zelaiarekin bere garaian, 2028an iraungi zenean, amaitu zenean, aurretik jarri bagenuen belar artifizial hori orain ez gendeke egoera honetan. Baina orain, ez dut ez, mantenua arduratu. Eta orduan ere, arazo bera izango dugu, eta 2025an arazo bera izango dugu. Hemen, jarri dugu, eta mugak kontuan hartzen ditugunak, hau, ja, eztabaidagai daukagu. Eta ulertzen dugu, gai hau berriro aztertu behar dela. Ikusi beharko dugu, guk Espainiako gobernuri nahi dugun eska dakiokegu. Baina, egoera honetan, bertako kirol gunea, eraldatu behar denez, hau gertatzen da bai Donostian, bai bazter guztietan, esango dute, plan orokorrean, apuan, bilatu, elementu alternatibo bat, bestelako bat, beste aukera bat, hori xe planteatzen da, ministerioetan hori planteatzen da. Ingurumenak ere bai, hau kostako gaia daukagu, hau iraungiko da hemendik urte batzuetara, eta hor emakidak amaitu egingo dira, eta guk hor seguruenik ez dugu futbol zelaiko baldintzak mantentzeko aukerarik izango. Hori guztia kontuan hartuta, gu ados gaude, mugen kontuarekin egia da. Eta bere garaian ere planteatu genuen, egindako proposamenarekin. Horiek itzuli behar dira. Herrira guri ditzen zaigu, kiroldegiak eta futbol zelaiak horiek itzulket hori izan behar dutela. Baina, ez dakigu hori orain, bihar edo hurrengoan egin dezakegun. Baina, zer egingo dugu orain? Guk ezin ditugu bertako lanak, kiroldegiko lanak, ez mantenu lanak. Eta bertan, egiturazko aldaketak egin behar badira, egin ditzagun 2025 baino lehen, izan ere horrela, emakidak egiteko beste aukera bat izango dugulako. Bertako amildegiei dagokienez. Hemen, arreta jarri nenuke puntu jakin batean. Mugaz eta amildegiez ari garela, itxaslabarraz ari garela, hemen badugu gai bat. Eta ondorengoa da. Gure kudeaketa programan, eta mentxa daukat, aipatzen zen, guk interlimeneko edo bertako amilegi proiektuaren sendotzea deitzen gerion hori. Hor badago,
amildegiaren zati bat, txikia dena, eta hor, bazegoen amildegi bat, eta hor eskaera batzuk egon ziren, eta bizilagunek eskaera batzuk egin zizkuten, eta hor, kostako departamentuak konpromiso hartu zuen obra edo lan guztiak 500.000 eurokin egiteko, 80 milioi peseta. Eta hori Kostasek egin zuen, ona ekarri zen onarpena emateko, hemen eztabaida egon zen, eta hor proiektua agertu zen. Baina hor beste alderdi bat ere egon zen, eta errekurtso bat aurkeztu zen, eta esaten zaion hori etzela Kostasen eskumena, eta bertan udalak zuela eskumena, eta hor egoera horretan gaude. Nik ez dakit hemeneko galdera hauek, edo zalantza hauek, Kostaseko eragiten dieten, eta biharko egunean mugak aldatzen baldin baditugu, ikusi beharko dugu. Eta beraz, horiek, egi bihurtu daitezken beldurrak dira. Eta 70.000 euroko aurrekontua du udalak horretarako. Horren zati baterako. 70.000. La propuesta del 2022 aparece. 2008ko proposamenean agertzen da. Bueno, nosotros, yo creo que... Guztia ikusita eta bilkuran gaudela baliatuz, iruditzen zaigu aukera ona izan daitekela hau. Aukera ona izan daiteke, behingoan aukera izan dezagun, amildegi edo itsaslabarren zarrieti hau itxi eta ongi egonkortuta uzteko. Aukera bat izan daiteke. Eta beraz, hemen eskaera bat egin nahi nuke. Eta ez dakit nori gogorarazi nahi dizut mozio edo proposamen bat zari garela, Bai, baina hau guztia lotuta dago. Bai, dena dago lotuta, baina ardatz nagusi badugu, bai, baina, nire txandan utzi da zu hitz egiten. Bai. Hainbat minutuz jardun duzu eta behin bakarrik moztu dizut, bai. Baina hau guztia lotuta dago bertako itsaslabarrarekin, itsasertzarekin, eta bar. Eta iruditzen zaigu, hau, aukera ona izan daitekeela, 500.000 euroko proiektu hau sendotzeko planteatutakoa dela, eta iruditzen zait hauek bateragarriak direla, eta bertako guztien ikuspuntuak, gure ikuspuntutik behintzat hau bateragarria da egin daitekenarekin. Eta kasu honetan, interlimenen bidez, edo dagokionari bidez, dagokion zuzendaritzari bidez, hor, errekurtso hori atzera bota dezake, bidean aurrera egin dezagun, eta aurre ikuspenak betez, gertatu den gainerako laguntzekin, Europako funtsen bidez, finantzatu ala izango dugu guztia. Eta iruditzen zaigu gainera hori guztia bateragarria dela. Mugei dagokionez gu ados gaude. Ados gaude mugoiek aldatzeko aukerari dagokionez. Izan ere, aldaketa horiek, bertako ziurgabetasun egoera asko puskatzen dituzte. Hor, zalantza batzuk goten dira, baita zalantza juridikoak ere. Bertako herritarren egoera gusten bali modugu, izan ere denbora aurrera doa, eta bere garaian 2 errekurtso aurkeztu zituzten, bata, batez ere, emakidari dagokionez eta etzen luzatu. Beste errekurtso bat, bigarren zatiari dagokionez, desafekzioari dagokionez, eta hori oraindik ere, erabaki gabe dago, izan ere ez da bertako ondarearen preziorik zehaztea lortu. Beraz, guk orain erabakitzen baldin baditugu, ezartzen baditugu mugak non dauden gu erabat izango ados egongo litzateke, ginateke barkatu, eta pauso ona izango litzateke. Baia, bata, bai orain aurkezten dudan hau. Ere, zergatik? Ikuspuntu juridikotik askoz ere egingarriagoa delako, alderdi sozialetik iruditzen zaigu bidezkoa dela. Hondarribiako herritarrek gauden garaiangatik, haiek euren etxebizitzak erosi dituzte eta orain bidezkoa iruditzen zaigu.
hoiek gozatzeko aukera izateko, edota ez genuke nahi, orain zalantzan ebiltzegatik. Iruditzen zaigu hor paso hori eman behar dugula. Eta hori esanik, ulertzen dut alaber, udalak, auzi horiek guztiak kontuan hartzen ditugula, eta hor badagoela litigio bat bertako saneamendu lanekin, eta espero dut bertako udalak bideratuko dituela horiek, bere garaian egia da beketa gontzela, udala galdu egin zuen, eta espero dut auzi hori ebazteko moduan egongo direla. Baina beste alderdi bat ere badago, ez dugu ulertzen Lurgorrin zergatik atzetik igarotzen den muga hori. Reivindicando. Logikoena da, kosten muga hori eskatzen ari garenez, bere osotasunean egitea. Lurgorri orain portuen kontua da. Epe ertainean, emakida amaitzen denean, arazo berbera izango dutelako interlimenen orain daukatena. Ez ezaguna ahaztu, arazoa berbera izango dela emakidarekin lotutakoa. Beraz, iruditzen zaigu, hau kontuan hartu beharreko gaia dela. Eta, iruditzen zaigu, ekimen honetan, ados gaudela, guazen proposatzera, guazen gaia irekitzera, guazen ministeritara jotzera, edo jo behar dugun lekura jotzera, baina nik hausnarketa hauek egin nahi nituen, iruditzen zaigulako, guztiz bidezkoa dela, ikuspegi pragmatiko batetik, ere, uler dezagun magal horretan zer egoratan dauden, soilik beheko bizilagun hori baizik eta alboetakoak ere, udalaren baldintzapena guztiekin lotuta dagoelako. Eta guzti esan behar diegu ados gaudela, baina elkartasuna ere proposatu beharko dugu herritarren osotasunerako. Noski, gero dago gure magalaren kontua, gogora dezagun. Errepidea gintzela 3 zatitan, Udala, Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Eta hori hor dago. Eta nik esan nuen bere garaian. Une jakin batean, agien errepidea hori soilik bizikletentzat izan barko da, edo autoentzat, eta ez kamioentzat. Magalak erori egiten direlako, epe ertain eta luzean erori egiten dira, eta orain araztegira doazen kamioen zamoriek onartezina direla iruditzen zaizkit, eta aspaldianik esaten dut hau. Bestelako bide bat, beste alternatiba bat bilatu behar dugu. Magalean filtrazio delako, eta pixu horrek eta mugimendu horiek azken baten eragite dutelako erortzea. Arazori beti edukiko dugu. Eta hortxe utzi nahi dut, proposatu nahi dut, alde bozkatuko dugu, guztiokin solidarioa garelako eta iruditzen zait guztiok izan beharko genukela elkarrekiko solidarioak. Gai honetan gainera guztioi iruditzen zait on egingo digula. Bai, Xavier, mikrofono, favorez. Bai. Zaiatuko naiz ahalik eta laburren gehien bat kalderak badauzkat, nik uste Igorrek esan du, beraien ekimenez aurkeztutako guk ere aldeko boza eman genuen, kostatzen zaigu ulertzea, hemen adostasun politikoa bat dago, segurazko auzi hau izango da hurrengo legealdiaren aporen testu inguruan, eztabaidagai garrantzitsuenetako bat. Ez dugu ulertzen eta hemen azaldu behar da, zergatik planteatu egiten da AJ udaltaldearen ekimenez, jakin nahiko genuken udal gobernuak zer egin duen eta zer egitekoa, batez ere zer egitekoa duen auzi honetan. Pentsatu badago, arazo politikoa eta arazo politikoa ikuspegi politikotik bideratuta dagoela joan den aspaldian, adostasuna badago, babesa badago, eta gero badago kudeak eta arazoa, gestio arazoa. Igorrek planteatu den moduan. Gero, marra eta mapan begiratzerakoan hemen agertzen da puntuz halako trama bat, bai kirolkaia, kaiberria eta kaizarra agertzen dira, eta ulertzen baldin badut Lurgorri ere, Eusko Jaurlaritzaren eremu gisa agertzen direla. Nik nahiko nuke honek zer dakarren kudeaketaren ikuspegitik, segurazko Txalok ondo esplikatuko digu orain. Egindako marra hau, sotrama gordina da, azaldu beharko litzateken, baina gure posizioa lehen zegoenez, planteamendu politikoa ados gaude,
uste du kudeaketa edo ez da egin, edo egin bada tokiko gobernuaren aldetik ez du emaitzaik ekarri, eta hemen jakin beharko genuke ondo Eusko Jaurlaritzaren eremua, motoroi pasealekuaren eremuan hor justu kaizarra azten den eta hortan, eta ez dakit zehaztasun gutxiko mapa ote den, edo zein kasutan galderak. Honekin amaitzen dut, da azaltzea zein izan den tokiko gobernuaren kudeaketa alor honetan, azken 2 urteotan, bi, Eusko Jaurlaritzaren eremu gisa agertzen diren horrek zer suposatzen du, Lugorri Eusko Jaurlaritzaren eremuan sartzen da, bai ala ez, eta eskumenak batean eta bestean nola arautu egiten den. Kirolportuan, kirolportuen kasuan, EH Bildu planteatu zuen eta ekarriko dugu udalera, udal batzorde bat kirolkaiaren kudeaketako, baina, bueno, ikusiko dugu hori aurrerantzean nola planteatzen den. Eta azkenik, justifikatua da, zer ondo justifikatuta ikusten dugun, baina zergatik EAJ udal taldeak aurkezten duen une honetan eta zein dan mozioaren xedea. Negoziazio politiko bat abiatzeko ez dakit nun, kudeak eta alorrean bultzada emateko ez dakit nola, ez dakit zertan, hori jakin nahiko genuke, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Galdera batzuk egin direnez, mikrofonoa. Xabier, barkatu aztu zait, aber alde edo kontra ningu zu, azten ikutuko zaren. Bueno, mi esker talde guzti, batez ere alde imarrugulako, eta gauz hona da, denon artean, jungoela gauz batekin aurrea. Igor, gauz asko jarri ditugu mai gainean, ez dakit azkenian erabakiak hartzeko bide oso luziak hartzen dituzu batzutan, eta ne ustez, itzuli bat, ibilbide polit bat egiteko, zurekin kontatu beharko da, zeren leku zaienak eta hartzen dituzu. Ne ustez, simplea da hau, batez ere. Basebu Troia, dakagu lajapena eta dena gu dakagu, orduan zati hori ez dugu eskatzen. 2, Lurgorri ez da kostazen eremua, batez ere Portosekoa, eta hori estatutuaren nola da, estatutuaren akordio horietako bada, Lurgorri 2068 arte dakate lajapena egina, gero etorriko dire, mendikan 40 urtera, arazori, eta gauza simplea da muga aldatzea. Aldatzea, mugitzea nahi zuten moduan. Dago hor jarrita batez ere bestia Portose dakalako eta Eusko Jaurlaritza dakalako. Hori beste bide bat hartu beharko du. Honekin nahiko nuke ere erantzun Josuri. Igorrik agian itzulia egingo du, baina zuturra ere idatziko duzu, ibilbide politakin dituzu, zeren hasi gera eremu batekin eta junzea ez daki noraino. Depuradoraino. Eta behira, oso errazea, kudaketa bat zu hasi zinen, itsasmagal bat heltzeko. Itsasmagal hori esen udaletxekoa. Eta sententzi badago. Eta ez naiz gehiago sartuko zetasunetan, baina indar hori jarri dituzuenak, magal hori lortzeko, altzen beste leku batzuk mugitzeko, marra mugitzeko batez ere. Herriak ere onartuko zu, agian boska batzukin. Egia ezate izu, zen iruditzen zait, lortzagarria. Eta gauz gutxigo esan behar dut. Xabier, uste Lurgorrikoa eta Portuz eremua beste leku bat dela, eta hau kostaseri eskatu behar zaio. Portuzekon gaia ere jarraituko dugu. Baina momentuz estatutua dagoen bitartez ustez Eusko Jaurlaritzakin asko zerratxego izango dela. Eta Lurgorri esan duzuten moda 2068 arte dakate lajapena. Bueno, mila esker. Uste ja erantzunak ez dutela bihar, ja mozio zelako. Igorrek hitzartu nahi du, beste norbaitek hitzartu nahi du.
Berriz esango dut, Igorrek hitza eskatu du, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez dut ulertu. Magalen hori nik zein deten ez dut ulertu, txalo. A poco entendedor, pocas palabras bastan. A buen entendedor, pocas palabras bastan. Barkatu pixka bat. Saiatuko gara pixka bat. Ez dut ulertzen. Besteak beste Igorrek hitza eskatu delako eta galdezkari nintzen, beste norbaitek hitza hartu nahi zuen. Eta orduan, pixka bat ordenatzeagatik, jolez badizuen. Bai, Igor. Bai, hasiko naiz denaken artean lan egin behar dugun hori aipatzen denean, denaken artean egiteko gaudela, eta lan egiteko gaudela, eta lan egiteko gogotan gaudela, eta nekez edo zaila izango da, horrela gauzak maigainean jarri eta bota egiten direnean, eta gero gainera bakoitzak bere iritzia eman, eta holako erantzun zabarrak jasotzen direnean. Noski gai ezberdinak daudela, eta eremu bakoitzaren txako tramitazio ezberdin bat beharra dagola. Dudai gabe. Baina lehen aipatu dut, Ahotsan Hitzek aurkeztu zuen mozioa aurrera atera eta mandatu eman zitzaiola udal gobernu taldeari. Elkarrekin lan egiteko mandatua nik ulertzen dut. Eta gaur arte, ez dugu inolako berririk izan gai honen inguruan zer landu den. Elkarrekin lan egiteko baldin bada pres gaude. Baina harrigarria da gure zalantzak, gure iritziak adierazita horrelako erantzunak jasotzea. Eremu desberdinei dagokionean, noski. Iterlimengo eremua eta kirol instalakuntzen eremuaren tramitazioa ez da berdina, ez daudelako ez fase, ez egoera berdinean. Eta Lurgorriren eremua ez da berdina, noski, beste tramitazio bat daukalako, beste afekzio batzuk dituelako, noski. Baina helburura jo behar baldin badugu eta iritzi badiogu Iterlimenen eremua egokia dela udalaren jabarira etortzea nolabait, Lurgorriren egoera berdina izango da. Eta beste tramitazio bat abiatu beharko dugu lehenengo Eusko Jaurlaritzari eskatuz duen afekzioari uko egitea ondoren kostasen jabarira edo iristeko eta gero guk tramitazio hori, jabari hori gure ganatzeko eskatzeko noski, eremuak ezberdinak dira eta egoera ezberdinetan daude. Hori baldin bada buelta asko ematea, buelta asko emango ditugu. Behar diren buelta guztiak emango ditugu. Baina eta gauza da, egin beharreko tramitazioan ezer egin da, galdera zen oso sinplea. 10 hilabete ondoren udalbatza honek gobernu taldeari emandako mandatuan egin beharreko tramitazioan, eta ez da guk aipatzen duguna, ja 2011 urtetik aipatzen zen tramitazioa burutu bartzela egin da, eta gaur ez du erantzunik jaso. Ez dakit Josuk zerbait esan nahi zuen? Ez dut ulertu, nire turra eta ez dakit zer, eta gero Magala, nizte ikusi behar de Magalakin. A ber, hor zeruan proiektu bat, 501.000 euro, 80 millones de las antiguas pesetas, 80 milioi peseta zarra? Hori dana bukatzea eta behingo zondo gehatzea. Hori guan, objetiboa. Hori gaizki dago? Ondo dago? Eta hit. Pentsatzen dira esetz. Azken finean, kompatiblea dek, gauz danak. Bai marra eta ez marra. Jo, simplemente digo eso. Oso ondo, gogoratu den bizala, 2010 urte ezke gutxienez badugu,
egindako eta emandako pausuen berri eta espero dugu hemendik 10 urtera gauza bera ez izateko aukera izatea, oso seinale txarra izango baita. Orduan, ondo irutzen balin bazaizue, segurazki gai honi buruz jarraituko genuke baita Gorkak gaberdia aliatu dela esan arte, ze alaxe da, minon bestetik uste dut eta balorazio bada, badagoela dauztasun bat, eta orduan, ondo irutzen balin bazaizue, gai honekin segituko dugu, minon orain, bozketari ekingo diogu. Orduan, proposamenaren alde, hau batez onartua. Eta orain, izango da txanda, aipatu dugun 9. puntuarena, mozioarena, eta orduan, mozioa, barkatu, moción pidiendo al equipo de gobierno que el Ayuntamiento impulse y facilite las medidas para poner en marcha una Komunitate energetikoa abian jartzeko proposamena. Energia kontsumoa murrizteko, energia efizientzia sustantzeko, Hondarribiaren 2030 agendan jasotzen da eraikinen eta udal instalazioen energia kontsumoa murrizteko neurriak ezartzea. Alderdi sozialista proposatzen du udalak autokontsumo partekaturako proposamenei bide ematea edo horiek erraztea. Hau da, komunitate energetikoei buruz ari gara. Komunitate hauek energia berriztagarria sortzen dute planta kolektiboen bitartez autokontsumo partekatu bat egiteko eta komunitate horiek hainbat jarduera egin ditzakete energia biltegiratzea, kontsumitzea, sortzea eta partekatzea. Eta erabiltzaileak izan daitezke familiak, saltokiak, kasuistika ugaria daude. Zumarragako kasuan adibidez instalazio fotovoltaikoak udalaren eraikinen sabaietan jarri dira, teilatuetan. Lasarte-Orearen kasuan, eguzki energia eskaini nahi zaio herri osoari. 18.000 biztanle dira. Orientazio moduan, udalek zera egiten dute. Komunitateen esku jartzen dituzte edo erabilgarri jartzen dituzte haientzat teilatuak. Eta horretarako hileko kuotak eta sarrera batzuk ezarri behar dira eta ordaindu behar dira. Hileko kuota beti 9 eurotik beherakoak dira. 0,5 kilobateo jasotzen dira. Etxe bizitza baten kontsumaren 25% izaten da. Besterako, sare orokorreko energia erabiltzen da. Eta Next Generation funtsek finantzatzen dituzte ekimen hauek eta beste finantza lerro batzuk ere badaudenez, udalari proposatzen diogu eraikinen teilatuak herritarren eskura jar ditzaten, horrelako komunitateak sortzeko aukera izan dezaten. Halaber, udalari eskatzen diogu horrelako ekimenak bultzatzea. Gracias, Noemi. Orduan orain beste udal taldek parte hartuko dute, Kalixari emango diotitza, ez da egiteztulez. Bai. Espero dut arrazorik ez izatea, bestela esan lasai. Bai, eskerrik asko. Bueno, voy a tratar de dar información sobre lo que... Saiatuko naiz azaltzen udalean zer egiten ari garen energiari dagokionez 2021 sortu zen energiaren eskualde maila. Eta eskualdeak lehenengo aldiz parte hartu zuen Gipuzkoako energia mailan. Horrela, Bidasoa aktibatik gure eskualdeko plana prestatu genuen horretan ari gara eta lasterra maitza espero dugu. Bai aurreratu dezakegula, Hondarribia konpromiso hartu duela, auditoretza energetikoak egiteko eta ziurtapenak ezartzeko udal eraikinen kasuan inventario energetiko bat egingo da beste ekintzen artean. 2021an udalak ere aldunderen kontratazio zentralean sartzea erabaki zuen zertifikazio energetikoak egiteko beste. Enpresak ez du bere lana garaiz bete
eta aldundiarekin harremanetan gaude jakiteko ea kontratua luzatuko den edo beste berri bat aterako duten, eta aurrera pausak ematen ez badira zuzenean kontratuko du. Udalak horretarako partidaren bat proposatuko dugu, kreditu aldaketaren bat, hain zuzen ere, udalaren eraikinetan energia ziurtagiriak lortzeko. Udalean ere, energiarekin lotutako zenbait neurri onetsi ditugu, eta iruditzen zait horrek erakusten duela, udala baduela konpromiso bat energia berriztagarrien alde. Komunitateak sortza proposatu aurretik 4/2019 legeak ezartzen duena bete beharko genukela iruditzen zaigu. Euskal Autonomia Erkidegorako legea da, eta bertan ezartzen da beste inventarioak egitea, eta ibilgailuetan, argietan, energia kontsumoetan eta auditoretzatan aurrera pausoak ematea. Teilatuetan plakak jarri aurretik komenigarriena litzateke jakitea zer gaitasun duten estalkiek udalaren eraikinetan. Eta hori egin ondoren, komunitate bat proposatu baino lehen, proposatu barko genuke, autokontsumorako udalaren eraiki batean proposatzea. Eta gero ikustea ea herritarrek parte hartu nahi duten energia komunitate batean, jakinda zer konpromiso eta inbertsio eskatzen duen. Argi eduki behar dugu zer den komunitate bat, zer eskatzen duen. Udala susta dezake, bazkide izan daiteke, diru laguntzare bat proposa dezake daudenez gain, baina ezin gara izan komunitate bat bazkiderik gabe. Momentuz herritarrek ez dute interes handirik agertu, baina ez dugu bazertzen ere lan honen bideratzaile izatea. Jada lanean ari garelako energia efizientziaren lerroan. Iruditzen zaigu, hasierako 150 euroko inbertsio hori eta 9 euroko kopuru hori hilamengoa, deigarria iruditzen zait, nik ditudan datuak kontuan izan da, baina iruditzen zait lehenik eta ben garrantzitsua dela aztertzea zer nolako inbertsio egin beharko den, zenbat inbertitu beharko lukeen udalak, eta horren arabera ezarri kuotak eta abar. Iruditzen zait udalean lanean ari garela energiaren arloan, eta jarraitu behar dugu elkarrekin lan egiten. Espero dugu etorkizunean ere horrelako komunitateak sortzeko aukera izango gurula. Horregatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko Kalixa, bai, beste talden aldetik. Bai, Igor. Bai, eskerrik asko. Ez, soilik aipatzeko gure aldetik ere lan egiteko prest, egin dezagun lan, helburu hori lortzeko uste dugulako bideragarria dela eta egokia dela, eta zailtasunei baino jarri ezagun indarra aukerei, eta hor da guk aldeko bozka emateko arrazoi nagusia. Eskerrik asko Igor, Etxe Bildu, bai. Xavier. Bai, eskerrik asko. Guk espirituarekin bat gatoz. Baina, Kalixak aipatu dituen hainbat arrazoia direla bidekuk uste osoko plan bat beharrezkoa izango litzatekela kontutan hartuz, Hondarribi oso lurralde eremu zabala eta isolatutako auzoak, eraikinak, baserriak proposamen honetatik kanpo gera litezkela urruti geratzen direlako, eta orduan hor hausnarketa bat egin behar da energia berriztagarriak bere osotasunean nola kudeatu daitezken, eta berriz esaten da. Muinean bat gatoz izango balitz bakarrik kaskua, aldeko goza emango genuken, baina eremu zabala izanik aztertu behar da zehazki ze eragina izango luken zenbat pertsonengan, familiengan kasu honetan eragin lezaken, eta ikuspegi horretatik zalantza hori direla eta guk abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Esker, Xavier. Orduan bozkatzeari ekingo diogu, duritzen bali mazaizue, aldeko botoak, abstentzioak, gehiengoz onartu. Eta orduan orain, ondo iruditzen bali mazaizue, gobernu organoen kontrola deituriko atalean bi kontu ditugu. Bat, izango litzateke orain arte 9. puntua zena, 10. puntua dena, eta hain zuzen ere 2029ko 2041 zenbakitik 3111 zenbakira
eta 2003ko lehenengo zenbakitik 714 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea, ez da galderarik baute dagoen. Bai. Bai. Bai, beti aipatzen dudan bezala, dekretu asko dira udalbatza bakarrean aztertzeko. Azkeneko udalbatzan galdetu nuen dekretu bati buruz eta batzordean erantzungo zitzaidala aipatu zen, eta batzorderi burutu ez denez erantzuna ez dut jaso, baina gaur beste bat galdetuko dut. 675, 2023ko 675 dekretuari buruz galdetu nahi nuke. Dekretu honetan, Zaldunbordako bidea berritzeko kontratazio baten inguruko dekretua da, eta ez du ulertzen dekretu honen zentzua, izan ere, igertoki enpresak Zaldunborda gaina eremuaren zigidiatze lanak egiterako garaian, izan ziren dekretuekin kontrajarria dela iruditzen zaigu. Garai hartan, igertoki enpresari zigilatze lanak burutzeko esaten zitzaion, bizilagun baten eskariz bereziki han zebiltzan kamiek bidea kaltetu zutela eta segurtasuna bermatzeko eremu alternatibo bat egin behar zutela, eta behin lanak burututa bide hori modu egokian utzi behar zutela. Eta pasadira gutxienez 3 urte garai hartatik, eta ikusten nabarmena denez, 3 urtean bertako bizilagunek segurtasuna urratuta eduki dute bertako bidearen edo egoera txarra dela eta. Baina bertako bidea kaltetu zutenak, lan haiek burutzen zituztenak izan ziren, lan haiek burutzeko errepidearen eremua egoki mantentzeko berme bat jarri behar izan zuten 10.000 eurokoa ez banago oker, eta gaur, edo dekretu hau ateratzen otsailaren 16an ez banago oker, eta uste dut okulistan gana joan beharko dela, ze bista arazoak ditu dela iruditzen zait, letra txikia dela eta otsailaren 16an dekretu bat ateratzen da Hondarribiko udala kontratatzeko bide horren konpontzea. Bide hori konpontzea dagokionari, eta Hondarribiko udalak burutu behar badu, tramitazioa egin beharko da, aurrez, noski, dagokionak konpondu ez baldin badu bidea, udalak bere kargura konponduko duela, eta ez udalaren kargura eta herritarren kargura. Horregatik dator gaurko galdera. Ezin dizut erantzun. Ezin dizut erantzun. Zuretzat asko baldin badire, dekretuan etzate asko dire. Eta ez horregatik, minon, esan nahi dute orain erantzuteko moduan baldin bagaude orain erantzun daiteke, edo batzordean, edo hurrengo udalbatzan. Ondo irutzen baldin bazaizue. Minon, konpromiso hartuko dugu, erantzuteko Igor. Bai, datorren ostegunean udalerri batzordea egitea. Udalerri batzordea datorren ostegunean behatzi. Bai, egitea aurre ikusten da, beraz, erantzuna eramango dugu ordura. Konpromiso hartzen du. Bai, agian, dekretuen berri emate hau, birplanteatu beharko genukela berriro aipatuko dut, izan ere, ekartzen ditugunean 800 dekretu, eta 800 dekretuen artean, berri emateak berri emateko dire, gardentasun ikuspegi batetik egiten dira, eta berri emate horretan, 800 dekretu ekartzen ditugunean ulertzekoa da, 800ak, edo 30 egon daitezkenak galdetzeko modukoak izan zitezkenak ez galdetzea, baino aldatu dezagun prozedura, zera azkenean gardentasun ikuspegi batetik egiten den berri emate honen aurrean, ez da berri ematen azken finean galdera egiten denean, eta proposamena ez da lehenengo aldiz egiten dudana, eta berriro berresten dut proposamena berrazturtu dezagun eta aldatu dezagun.
egiten dugun potu hau. Uste dut bozera maile bileran tratatu gerula gaia, ez dut polemizatu nahi, inolaz ere, eta esan genuen batzordeen bidez egin daitezkela galderak, eta orain, noski esan guzue, bai, abendu azkioztik otsailera bitartean, martxo hasiera bitartean ez du batzorderik egin, horiek aipatu genitun, berriro berraztertu behar balin baditugu, zalantzarik ez bian. Bueno, esaten dut, erantzungo dugu. Galderen txanda, erreguta galderak, baditugu alderdi sozialistaren aldetik aurkeztutako galdera batzuk, ez dakit beste taldek baute duten galderarik, edo bai, ez dakit zer idatziz aurkeztu zituztelako, ez hona izango da txanda, eta gero beste talde. Bai, Josu, mikrofonarekin favorez. Duk galdera batzuk idazita bialdu ditugu, eta horregatikan pixka bat esango nuke. Lehenbiziko galdera da, en relación al Casino Zarra, ¿en qué fase se encuentra? Kasino Zarrari buruzkoa da. Zein egoeretan dago Kasino Zarraren lizitazioa? Piensa solicitar a Kubi. Eskatuko zaio Kobiri bertako bulegoetara jotzeko, bertako herritarrak etenik gabe hartatu ahal izateko? Matea de lectura de gas, me parece muy bien. Pero... Oso ondo iruditzen. Bengo jendea, juten da Irunea. Mendero pasatuaz. En relación con las futuras instalaciones de servicios sociales. Muniteko zerbitzu sozialen kasuan zein fasetan gaude? Plano bat egintzan, bere garaian, eta momentu honetan geldirigan dago. Eta horreri erantzuteko lehenbiziko talda hori da. Oso ondo. Otzone, gizarte zerbitzuekin dute zer ikusia galderek ez bakarrik Kasino Zarrarekin, eta mikrofona itzali favorez. Bai, Josu. Con respecto al casino... Kasino Zarrari dagokionez, gizarte zerbitzuetako departamentuak aktiboki lan egin du bertako batzordearekin, kontseiluarekin eskatu ziguten kudeaketa berri horretan. Eta hor landu genuen bertako ilapaindegia eta tabernaren gaia. Eta 2021ko hauteskundeen ondoren bertako batzordeak edo kontseiluak erabaki batzuk hartu zituen bertako tabernari dagokionez. Eta junta edo, batzorde berriko kideak 2022ko otsailean martxan jarri zirenak ez dute kudeaketa bera partekatzen, beraz, printzipioz lan bat egin zen, elkarte horrek bertako taberna kudeatzeko eskumenak izan zuten, baina oraingo kontseiluak ez du kudeaketa hori onartzen. Hori dela eta erabaki hau transmititu zigutenean eta prozedura aldatu nahi zutela esan zigutenean beste lan lerro bat abiatu dugu eta bertan lizitazio bat egin dugu, tabernaren lizitazio batera dugu eta zaharretxeak egin beharren udalak berak hartu du. Horretarako ekonomikoa den ikerketa bat, azterlan ekonomiko eta finantzario bat egin behar zen. Orain dela gutxi jaso dugu, 2 egun, baino ez ditu gure esku artean eta beraz horrengo batzordean landuko dugu parte hori zuekin. Horrez gain, dekretu bat sinatu dugu, bertako kontratazio planari dagokionez eta plan horren barruan txertatzen da bertako Kasino Zarreko tabernaren lizitazioa. Horretan ari gara, lanean dihardugu eta fase horretan dago momentu honetan. Bestetik, Akubiko gaiari dagokionez, aurre ikusi dugunez, eman ohi dituzten hitzaldiak ematetik haratago, hitzaldiak ematen ditugu bertako kontseiluko kideek ala eskatuta. Beste zerbitzu batzuk ere eskatu dizkiegu, Kasino Zarren ematen zituen lehengo iraganeko zerbitzuak emateko asteartetan, 10:00 ordu batetara, 10:00 orduetara, eta azken ostegunetan arratsaldez 4:00 7:00. Eta hori, martxoaren 16-tik aurrera egingo du. Horrez gain, Muliateko instalazioei dagokionez, proiektu bat enkargatu genuen, badakigu hor modifikazio batzuk egin zirela, baina aldaketa horiek amaitzear daude eta jakinaraziko digute proiektua zein den, berriki, behin proiektua amaituta, gu kontratazio planari ekingo diogu, aurten lizitatzeko asmoa dugu, eta hori ere urrengo kreditu aldaketan aurre ikusten dugu, kreditua txertatu eta obra horiek ekin ahal izateko. Uste duten erantzun dela. Respecto al tema del Casino Zarra,
Kasino zaharrari dagokionez, esan duzu ikerketa ekonomiko-finantzari bat egin dela. Pasako diguzu ikerketa, ezta? Si. Mesedez, Josu, galderen erantzunari erantzun behar badiogu, ez, barkatu, galdera bada, baina galdera ondo sendotzeko galdera baino ez. Idatziz egindako galderak egin dituzuela eta lehentasun eman badizugu iruditzen zait gutxienez, ez, baina datak besterik ez ditut jakin nahi. Ulertzen duzu kontzeptua, ez da, ere, Josu? Galdera egin duzu, erantzun zaizu. Eta galdera gehiagorekin jarraitzen duzu. Bai, baina gertatzen da kontratazio planean, 2023koan, kasino zaharren 300.000 euro daudela, eta ez dakit partida hori, 29 dioen hori, noizko zabalduko den. Berriro ere esango dizut, Josu. Dekretuan ikusi duzu, kontratazio planean agertu da, erantzun zaizu. Aurrera, bai, 2023koa zainez galetzen, bai, eta ekin behar diozu berriz. 3 orduko bilkura daramagu dagoeneko. Baina horretarako da bilkura? Bai, baina nire irizpidepean uste dut erantzun zaizula. Gai ez da agortu, argi dago? Oraindik ere zehaztu nahi duzu? Ados, baina gero. Gero noiz? Galdera guzti erantzuten zaienean. Galdera guzti erantzuten denean. Mesedez, Josu, izan gaitezen serioak. Galdera bat egin duzu erantzun zaizu. Beste galdera batzuk ere badaude. Beste galderen ondoren berriro galdetu dezaket, Josu. Iruditzen zait hemen ariketa bat egin behar dugula denok, saiakera bat. Nos gustaría saber qué ha pasado con el proyecto Zain. Zer gertatu da zainduaren proiektuarekin. Egia da, eta guk eskabide bat jarri genuen martxan, eta udalak esan zigun laguntza eskatuko zuela. Eta badakit laguntza hori eskatu zuela. Eta hor, eskema bat zegoela, eta gainera departamentu batean agertzen da laguntza eskaera egintzela. Udalak eskabide hori egin bazuen, gero zergatik bota da hori atzera. Zergatik ez dugu amaitu. No, eske... Jarraituko dut, ez, iruditzen zait, erantzun zaiola galdera horri aurreko puntuan. Erantzun dugu, eta esan dugu, ez dugu bate problemarik esateko. A ber, erantzun bat eman dugu lehen, Next Generationi buruz eta esan dugu lehentasunak finkatu ditugula. Eta orduan batzutara iritsi garela eta esan dugula zerarena, Guadalupeko gotorlekuarena, Josu, erantzun egin dugu, nik uste dut. Josu, erantzun egin dugu. Gure erantzuna eman dugu. Josu. Hori, taberna batian izketan, bai, hortik aurrera, mesedez. Josu, galderak... Barkatu, nik eskatu balin bade. Bueno, ik gobernatuko duk hau, etorra dionera. Ez. Claro, Josu. Vale, ya está. Galdera gehiago. Por parte del Ayuntamiento, ¿en cuántos proyectos? Udaletxeak zenbat proiektutarako eskatu ditu Europako laguntzak. Eta zenbat izan dira aldundiaren bidez. Baldin eta aldakorik balago ze. Aldundiak esan zuen bere garaian bazegoela partida bat, Europatik zetorrena Hondarribirako. Gipuzkoako gainerako udaletarako dagoen bezala hori ere jakin nahi nuke. Baldin eta, bidezkoan bada. Para la gestión de los fondos Next
Next Generation funtsetarako ondorengo esan behar dugu. Funts hauek jatorrian diru laguntzak dira eta badituzte zuritu eta justifikatzeko behar izan batzuk eta normalean zuriketa horiek gainerako lagunak baino gehiago dira. Eta barne kudeaketarako, hau da, udalak gisa honetako funtsak jaso alditzan, bertako pertsonala edo langileak erabili beharko dituke. Hau da, diru laguntzekin ohitura duen langileak erabilitzake, bai Europako diru laguntzak, bai gainerako erakundeetan. Kontuan izanik, izaera ez ezaguna dutela funts horiek, kontratazioa sustatzen da, eta haiek funts horien kudeaketan jardutea aholkatzen da. Jarraituko dut? Lehentxizunak eratzen dik. Markatu, Aurrera? Bai, hirugarrena. Nos gustaría saber si San Gabriel... Jakin nahi nuke, San Marrielen hor obrak egingo diren, eta bertan bizilagun berriak hartu daitezkeen obrek dirauten bitart. Harremana, erantzuna... Bai, Josu, bai, mikrofonu itzaltzen baduk, favorez, gotzonei. Bai, como cuentas... Bai, San Gabriel egoitzak lanak izango ditu, bertako irisgarritasuna hobetzeko eta bigarren solairua hobetzeko. Banakako gelak egingo dira eta biko gela bat ere, bai? Eta hori bertako egoitzentzako legeak arautzen duen moduan Euskal Autonomia Erkidegoan. Lanak hasi dira, bertako biztanleak bigarren solairu horretatik aldatuko dira, saiatuko da bizilagun berriak izaten, baina lanen araberako erabakiak hartu beharko dira, haiek esan digutenez. Uste dut horrekin erantzuten dizudala. Josu, beste galdera bat ere bazenuen honen arira, ezta? En este momento... Une honetan, 10 Hondarribiako pertsonek eskatu dute plaza eta zain daude. Zain dauden horien artean, bik plaza berezi baten daude, upsilen, eta psikogeriatriako espezializazioa eskatzen dut, horrelakorik ez daukagu gurean. Beste gainerako egoitzetan, eta badago beste eskaera bat, Bidasoako bailararako. Uste dut horrela erantzuten izudara. Mikrofonarekin, favorez. Bai, hemen dauzka bi galdera. Se ha avanzado en los pasos que hay que... Aurreratu da gardienea. Eta bigarrena, ¿cómo va el tema de colocación? Eta nola aurreratu du bertako kameren egoera Jaizkibelen konpondu da, hirigintzatik eskatu zen moduan, espero dut, esango duzula, hor saiatu zirela auzitegiak, elegita jarritako auzitegiak erantzun denik, erantzun behartzizuna txalo zen, ongi iruditzen bazaizu. Erantzuna animado? Mikrofona itzalita, favorez. Irubide Garlinea, el tema de la... Irubide Garlinean fosa bat dago, hor 6 partzela sortu dute, afektatu edo eragina jaso den bakarra dago. Horren artean, salaketak jarrita dago, urak salaketa jarri du, eta udalak egin ditu, egin beharreko izapideak, eta nik dakidanez, akordiora iritsi dira, arazoaren sorle izan diren 6 hoien artean, eta laster jarriko dira zuzentzaileak diren neurriak. 6 partzela horiek Jaizkibel urbanizaziokoak dira eta pribatuak dira, aipatu duzun moduan. Eta eragindako bat, afektatu bat eragitakoa da. Baina orain ez bada, hemendik gutxi ira, akordio batera iritsiko dira, bertako konponketa lanak egiteko dagokion lizentziarekin. Vale. Ados? Bailei dagokionez, esiak eta baita kamerei dagokionez, aipatu dituzu kamerak eta sarrera, Jaizkibeleko sarreran dauden kamerak legezkoak dira, araudia betetzen dute, bai Hondarribian kokatuta daudenek, bai Irunen daudenek ere. Beraz, momentuz,
beren eskubideen barnean, edo eskubide guztiak bermatuz daude hor. Bai. Zer? Baruan ez galdetu, zu baldin badakizu? A ver, Txalo, vamos a ver, Txalo. A ver, Gonzalo, vamos a ver. Txalo, hemen dekretu bat zegoen, eta dekretuak adierazten zuenez, bertako arau subsidiarioak bete egin behar ziren, eta itxiturak kendu egin behar ziren. Kamerek baimena behar zuten. Ez dakit orain, badagoen baimen hori edo ez. Nik ez dut alakori jaso. Gainera, baimenak jar ditzakete zortasun bideetan, izan ere, jarri dituzte, zortasunetan kamerak eta zortasunak udalarenak dira. Han ezin dute baimen jakinik gabe jarri kamerarik. Eta itxiturei dagokienez ere bai. Eta gainera, elegitean jarri dute administrazioan, administrazio auzitegian. Ez dakit hori aurrera doan edo ez, baina hori guk galdetu genien. Eta nola legezkotasuna, herritarrak legezkoak dira. Eta horko kamerak ere bai, eta garbieneren kasuan ez didazu erantzun. Izan ere guk esan genien nor berak bere fosa septikoa konpondu behar zuela. Eta 6 daude, 6 partzela eragiten daite. Zer nola egin gute? Bakoitzak bera konponduko du, denen artean konponduko dituzte 6ak? Hori da galdera. Josu, fosa bat zegoen eta 6 partzeletan eragina zuen. Ez zeuden 6 fosa. Ez da gauza bera. Hori epaitegietan daude, administrazio auzitegian dago, eta erabaki edo ebazpenik dagoenean ekingo diogu. Bai, baina dekretuek banako bakoitzari eskatzen zion, norbanako bakoitzari eskatzen zion, fosa septiko bana egintza zen. Galdera edo erreku gehiago? Bai, galdera da Osakidetza eta Bidasoa ospitalearen lanen inguruan. Duela hilabete batzuk mozioak eta elkarrizketak izan ditugu udaletxe honetan Bidasoa ospitaleko kirofanoen berritze lanak zirela eta izan dira bilerak ere Osasun Bidasoa plataformako kideekin eta, deigarri egiten zaigu ezer ez jakitea. Izan ere, alkatea ere elkartu zela jakinarazi zitzaigun Osasun Kontseilariarekin eta nolabaiteko konpromiso batzuk hartu zirela aurrera egiteko, aurrera bide horretan edo informazio elkarbanatuz eta lanketa elkarbanatuz jorratuko zela. Bai eragindako udalekin, baita langileekin, beraiekin ere. Azken aldian, entzun eta ikusi ahal izan dugu guztiok, bai Bidasoa ospitaleko kirofanoen obra berri baten esleipena martxan dela edo abiatzear dela, inolako detailerik edo ezagutu gabe, gure aldetik behintzat, eta jakin nahi nuke alde horretatik ia zerbait jakinarazi den, zerbait konpartitu den udalarekin, eta bide batez baitare galdetu nahiko nuke, gure ondoko herrian Irunen eskualdeko zerbitzuak emango dituen anbulategi baten inguruan eztabaida eta zalaparta handia piztu dela, eta gu ez dakigula nun gauden. Gure herritarrei zerbitzuak eskainiko zaizkion anbulategi edo osasun sistema horren barruari begira, ez dakigu gu nun gauden. Ez dakit kontseilari andereak alkatearekin informazio bilerarik izan duen edo ez, baina bai adierazi nahiko nuke ez badu izan bereziki, partekatzeko konpromiso hartu zuela eta alkateari eskatuko nioke herriaren izenean jardun dezan konpromiso horiek betetzea eskatzeko. Eta halko balitz, hemen gauden beste udal taldeekin eta bertan izan diren eragile sozialekin
informazio hori partekatzea eta eskualderentzat eta Hondarribiarentzat egokien izan daitekeen edo izan daitezkeen soluzio bideak topatzen saiatzea. Eskatuko diot informazio hori. Nik ere kezkaz ikusi dut, zuzendari gerentea zena, zuzendari gerente bihurtu dela Donostia. Eta orduan eskatuko diot, eta gainera gogoraraziz orduan esandakoa eta hemen esandakoa. Eta gero, bloke kirurgikoari buruz, proiektua nik ez daukat, nire kajoian ez daukat txostenik. Ez dut esaten zuk esan duzunik, bazpada esan egiten dut. Orduan, eskatuko dut informazio hori, publikoa dena, pentsatzen dut publiko izango dela, eta den eskure izango dela, minon eskatu ingo dut. Hirugarren ambulatorioaren gaian, noski, kezka badut, minon irungo zalaparta guztia, pentsatzen dut, momentu batian argituko dela, pentsatu nahi dut. Eta orduan guri eskaintzen zaizkigun zerbitzuak, eskualde mailan eskaintzen zaizkigun zerbitzuak, batian zein bestian, pentsatzen dut, azalduko zaizkigula. Nien bai, eskatuko dut informazio hori. Bueno, bukatutzat eman dezakegu. 9:20, lehen aurreratu dudan bezala, gure asmoa izango litzateke kreditu aldaketari buruzko ez bakarrik, bai garrantziz duen eraginagatik udalbatza martxoaren 30 egitea. Aurreratu egiten dut, eta 15 egun lehenago ogasun batzordea. Baditugu gai gehiago noski. Eskerrik asko, eta gona pasa.